Unitzeko herria dela, bai bere kokapenaingatik, eta bai monasterio bat duelako, Axular ere hemengoa zen, lezeak ere bai baitugu ikusteko, badire gauza unitz kontatzeko herriain inguruan egiarra. Eta orain bai bukatzeko, lagun bateri, eguna pasatzeko plan bat proposatu behar bazenioke, zen izango zen? Igual hasiko zen menditzuli batekin, adidez Potioken bidetik. Potioken bidea da Saretako herriak lotzen dituen bide bat, baina igual Sarako lezetatik hemengo lezetara egingo nuen paseotxo bat. Gero igual aperitifa hartu herrian bazkaldu, lezeak ikustera ere gonbidatuko nituen. Eta kitzeko Irunabarra ikusi Alkerdi auzoan, handena zelaia dela, eta hoixen. Plan bikaina? Ainhoa hobeki ezagutu eta maitatzeko zeiakin beharko genuke? Hobeki ezagutzeko deia egan behar da erri biziki turistikoa dela, bada jende hainitz sustut udan. Gero gehiago maitatzeko, ez biziki polita da, egan duen bezala arkitektura eta mendiak, zinez erri biziki polita da. Eta besta biziki goxoak ditugu, eta ez dakit, maitatzeko. Mendi bilaldiak, egi bakna biziki xahmanta, eta gazte biziki xahmantak ere. Eta bertzerri batetik heldu den gazte bateri, ze egun bateko plan egin entzen joke? Beraz, lehenik joango ginen benta baterat, hartuko ginen goxaria, edo Mikelen Borda, edo Pantxoenean, hola. Gero joan eginen mendirat, gero ez dakit, trago bat hartu ostatu eidekia balimada, eta gero pilotan aritu, lasai. Eta piskat denbora pastu kajiketan, bizki xahmanta baita. Eta asteburuko plana balitz? Asteburuko plana balitz, joango ginen beste egi baterat. Ainhoako plazan gira. Hemen pasten ditugu bestak, hemen elkartzen gira pilotan aritzeko, piskat. Bestak jagazten dira, zakotan merkatu bat, azteak piskat behitarra. Ainhoako bestak entzitira eta saltzen dut haien gauzak, haien produktu. Eta hemen dugu beraz zerri bakna, etxe dejorekin. Beraz, hemen bat dugu Eliza, eta Ainhoako French-Folk dugu. Beraz, biziki polita, koloreekin, loreekin, hor dugu erriko etxea, eta la? Bai, gure erri polita, hor dugu. Iraia, mi esker haunitz gaurkoan Urasubiko bateak irekitzagatik, eta ederki segi. Mil esker. Aio. Aio. Beraz, Ainhoa ezagutu ze hobekio, eta dintzizte Ainhoat, eta Urdatzubi txoiten dugu besta elgarrekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.
de la fábrica. Sacando a su hijo. Hemos trabajado juntos muchos años. Yo te digo que cuando yo viví aquí no venían a bailar. Gaurkoan Xaloa Telebista kasedara gerturatu da. Hemengo konpartsaren inguruan gehiago ezagutzera. Lehenbizi aurkeztu pixka bat zure buruan, hortzaren eta konpartsarekin daukazun zerikusia zein den azaldu. Bueno, pues ni Ander naiz, 7 urte daramat kaserako konpartsan, nire aita erraldoiak eramaten zituen ni txikian nintzenean, eta pues gero niri tokatu zait. Badakizu noiz eta nola sortu zen konpartsa? Pues lehendabizi hasi ziren 1973an ayuntamentua, udala. Udala erosi zituela bi erraldoi hauek eta pues kaserako jendea hartu zituen. Eta gero 1984an nire aita eta gero jende gehiagorekin pues erreformatu zituen eta pues jendea dantzatzeko eta kaserako festetan jende animatzeko pues hartu zituzten. Eta ze pertsonaia ordezkatzen dituzte erraldoiek? Pues lehendabizi hau dira Marco Antonio eta Cleopatra, eta gero Alfonso eta Urraka de León. Alfonso izan zen kasedari foruak eman zituen zizkionak. Eta Urraka pues bere emaztea. Eta erraldoien egilei dagokienez, nor izan zen erraldoien egilea? Pues lehenengo biak industria juguetera rekatxa, ez dakit nortzuk ziren, eta gero beste biak Platerori, Iruñeko pertsona bat, Platero erraldoiak egiten dituenak eta... Eta ze materialez eginak zeuden? Aldaketarik dago oraingo erraldoiekin? Bai. Lehendabizi bai zeuden egurrezkoak eta kartonpiedra, nola esaten da? Eta karburanten mundu hortako enpresa bat, baditugu gasolindegiak Nafarroaren zehar, eta bere garaian torri zaigun. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.
de la fábrica. Sacando a su hijo. Hemos trabajado juntos muchos años. Yo te digo que cuando yo vivía aquí no venían a bailar. Gaurkoan Xaloa Telebista kasedara gerturatu da. Hemengo konpartsaren inguruan gehiago ezagutzera. Lehenbizi aurkeztu pixka bat zure buruan, hortzaren eta konpartsarekin daukazun zerikusia zein den azaldu. Bueno, pues ni Ander naiz, 7 urte daramat kaseako konpartsan, nire aita erraldoiak eramaten zituen ni txikian nintzenean, eta pues gero niri tokatu zait. Badakizu noiz eta nola sortu zen konpartsa? Pues lehendabizi hasi ziren 1973an ayuntamentua, udala. Udala erosi zituela bi erraldoi hauek eta pues kaseako jendea hartu zituen. Eta gero 1984an nire aita eta gero jende gehiagorekin pues erreformatu zituen eta pues jendea dantzatzeko eta kaseako festetan jende animatzeko pues hartu zituzten. Eta ze pertsonaia ordezkatzen dituzte erraldoiek? Pues lehendabizi hau dira Marco Antonio eta Cleopatra, eta gero Alfonso eta Urraka de León. Alfonso izan zen kasedari foruak eman zituen zizkionak. Eta Urraka pues bere emaztea. Eta erraldoien egilei dagokienez, nor izan zen erraldoien egilea? Pues lehenengo biak industria juguetera Rekatxa, ez dakit nortzuk ziren, eta gero beste biak Platerori, Iruñeko pertsona bat, Platero erraldoiak egiten dituenak eta... Eta ze materialez eginak zeuden? Aldaketarik dago oraingo erraldoiekin? Bai. Lehendabizi bai zeuden egurrezkoak eta kartonpiedra, no esaten da. Eta kartonpiedrazkoa. Eta orain beste biak ere Platero reformatu zituen eta badira orain vidriozko fibra. Eta pixuz eta altueraz ezberdinak dira edo? Bai. Lehen da izi 60 kilo pisatzen zituen, eta orain 40-42 kilos pisatzen dira guztiak. Badaude 38tik 45 kilotara. Eta kilikietan ere berdina izan aldaketak jaso dituzte edo beti izan dira kiliki hauek? Beti izan dira kiliki hauek, lehen da bizi zeuden bi horiek, erraldoiekin egin zituztela, eta gero 84an beste konpartsa sartu zenean, beste biak egin zituzten. Materialak badira kartoiezkoak. Jantziei dagokienez,
badakizue nor josi zituen eta zeintzuk izan ziren jantzi hauen kostuak? Ez dakigu, hauek egin zituen, Platerok egin, Platero badauka bere modista eta berak egin ditu lauak. Ze hauek ere reformatu genituenean, egin ditugu jantzi berriak. Bueno, ja pixka bat hitz egiteko doinuak eta jantziak eta koreografien inguruan, zein doinu eta koreografia dantzatzen dituzue normalean? Gu badauzkagu hemen kasedan gaiteroak, konpartxarekin sartu zirela eta beti gaiteroekin dantzatzen dugu, jota batzuk, balsak, pasakaiez, eta gero ere festetan kasedako bandarekin ere batzuetan dantzatzen dugu. Eta koreografiak beti izan dira berdinak? Bai, urtero koreografia bat edo bi aldatzen ditugu, ze kasedako banda egiten duenean kontzertu bat, gu dantzatzen dugu beraiekin eta beti saiatzen gara aldatzeaz. Eta, zein ospakizun edo herrietan ateratzen zarete erraldoiak dantzatzera? Egon gara Agoitzen, urte askotan, Oibarrera beti joaten gara, gero hemen kaseako festetan, eta, Santa Karan egon gara ere, Ekar Kastillon, urte honetan bagoaz Faltzesera. Herritarrek gustoko dituzte ateratzen direnean? Bai, txikiak oso... Zein da umeek gustoko duten erraldoia edo kilikia? Kilikia ez dakit dut, paiasoa egiten die, grazia gehiago egiten die, eta gero erraldoiak guztiak. Orain bi berri hauek asko gustatzen zaie. Deabruak beldurra emango die. Bai. Azaldu dezakezu, ja azaldu duzu pixka bat, baina baldin badago zaharberritze edo aldaketa nabarmenik, zein izan den nabarmenena edo azpimagarriena? Erraldoienena edo... Edo konpartxan edo doinu aldaketa esanguratsuena. Esanguratsuena uste dut zela hori, 88an sartu zenean beste konpartxa, hasieran ateratzen ziren bakarrik festetan eta gutxi, eta gero hasi ziren beste herrietara joaten, eta hori. Zenbat partaide zarete konpartxan? Orain bagaude 20 pertsona edo, eta gero gaiteroak. Eta entsaioak egitea zaila da? Ez, batzuetan juntatzea orain udan errazagoa da, baina gero nola ez gara asko ateratzen bakarrik udan, ez da oso zaila. Eta zenbat pertsona dantzatzen dute erraldoi bakoitza? Bagaude, segun zenbat jende joaten garen herrietara, 3 edo 4 pertsona gigantez orain juntatzen gara. Ere egon gara batzuetan bakarrik 2 pertsona edo bat, baina orain jende asko gaude. Eta, finantzazioari dagokionez laguntzak jasotzea zaila da? Ez, badaukagu udalarekin asko lagundu egiten dugu, orain bi erraldoien hauekin eta hori ondo gabiltza. Eta ja pixka bat bukatzen joateko, azken hausnarketarik edo egin nahi duzu? Zer esango zenioke Xaloa Telebista ikusten dutenei? Gigantea ikustera joatea, txikiei asko gustatzen zaiola, eta jendea animatzea konpartxetara sartzea, ze badaude konpartxa asko ez direla ateratzen jendea faltatzen zaiolako. Eta noiz aterako zarete hurrengo aldia? Erraldoiak dantzatzera? Larun bata,
Larun baten bagoaz faltzizera eta gero ia kaseako festetan. Vale, mi esker elkarrizketa egiteagatik. Honakoa dio Kasedako alkateak 1973 urtean erraldoien finantziazioaren inguruan. Gutun honen bidez, atsegin handiz erantsi nahi dizugu erraldoi eta buruhandien konpartsako gure pentzeari dagokion faktura, garraio eta guzti. Espero dugu guztion gustukoa izatea eta nire herriko festetako maiote erakargarrienetako bat izatea. Telefonoz hitz egin genuenean esan genizuenez, Moia agentziak ez zien bidalkitarik egin. Gizon horiek ez baitziren Sangoesara joaten hilaren 9 arte, eta gainera 1976 pezeta kobratu zizkiguten eramateagatik, eta hori ez zitzegun logikoa iruditzen. Espero dugu Monkaio agentziak etxe honi emandako segurtasunarekin bat etorriz, salgai hilabetearen 7 larunbata eguerdian izango zutela, festa baino lehen. Nola nahi ere, atzerapenen bat gertatuko balitz, Iruñean agentzian atzerapenaren erreklamazioa egin dezakezue. Besterik gabe eta ordaintzeko moduan noiz adieraziko diguzuen zain.
Ya ha salido. Este tío se cuenta con leche. Con despacito, pero ya. Yo no quería que me Bueno, algún más de ustedes aquí, no sé. Una caña, o sea, una caña. Y si es botín de estrella, no es. Han empezado primero uno, luego otro, está también se ha quedado bien. Un fuerte aplauso. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur lorea gurutxarri dugu gurekin platoan. Txikitatik arte disiplina pilo bat ukitzen ditu. Eta gaur guzti hoiei buruz hitz egingo dugu. Ba, ongi etorri, Lorea? Kaixo. Zer modu zaude? Ba, ongi, gustora, lasai. Lasai. Bero honekin, ez? Daude pixkatola, como flojo, ez? Baina, bai, pixkatxo bat. Baina, bueno, bai. Gogoekin baita ere. Primeran. Bai. Ba, konta guzu pixka bat, nola definitzen zaren pixkate artearen edo arte eszenikoen mundu honetan? A ber, nola definitzen nahi zen? Zein da zure ere moa edo? Eske... Zaila. Zaila. Ze txikitatik, eske arteari dagokionez, egin ditut gauza pila. Ze guai. Margoketa, gero baita ere birziklatu gauzekin hori egin, ez dakit, lanpara bat, edo bai, imaginazio bat zen, bizkat... Ja. Eta gero musikarekin, lotura pila bat, ze nire amatxi izan zen solista. Vale. Orduan, eske, hori jaso dut txikitatik, orduan, musikari buruz dakidan guztia, nire amatxik transmititu dit. Bai. Eta gero ere antzerkia. Txikitan ere gustatzen zitzaidan pila bat improvisatzea. Nire amaren lagunekin, batez ere birekin, antzerkiak egiten genituen, nola, pues, sin más, arratsalde batean, kafe batekin, eta venga, egintzazue, ez dakit, pues, edanotzi honekin zerbait. Jolas baten modura. Bai. Eta gustatzen zitzaidan pila bat. Beraz, arlo asko ukitu dituzu. Bai. Eta txikitatik, ez? Hori interesgarria, ez?
Batutan galdetzen diegu artistei, ez? Pues ni txikitan ez errez, baina gero jaundetan deskubritu nuen, ez? Baina zure kasuan bai, ikusi zenuen hor zegoela zure bidea edo txikitatik. Bai, eta bai, utzi nuela artea pixkat baztertuta urte batzutan, baina gero, bai, nik uste iritsi zela momentu bat, esan nuela, Lorea, igual, entzun behar diozu zure ume txikiari. Ume txikiak zer esaten du, zer oiukatzen du. Pues, kasu egin eta entzun, eta zer nahi duen, harrapatu eta bota. Batutan badaude, urte batzuk, ez dakigu gizartearen presioagatik edo batutan familia edo gu ere, ez? Sentitzen dugula artea ez dela bide duin bat edo ogibide baten modura ez dugu hartzen, ez? Eta orduan baztertzen dugu, ez? Claro. Eta nik uste baita ere, esaten dizutenean, ez? Lan egin duzu zerbaitetan dirua jasotzeko edo bizitzeko irterak duen, no seke, bueno, pues, a ber, igual badago limite bat, hor, ez? Zer gustuko dut nik? Igual hori begiratu behar dut eta ez bakarri dirua. Dirua hor dago, ze diruarekin bizitzen dugu, baino... Niretzat, da hori, ume txikiari kasu egitea. Mugiarazten zaituen horreri, ez? Kasu egitea. Bai. Eta baztertu zenuenean zer aukiratu zenuen, ze bide zeuden hor eksploratzen? A ber, nik uste, nengoela DBH-en, eta, karo, nire gustatzen zitzaidan latina. Eta gainera latinean, nota honek ateratzen dituen, orduan, esan nuen, bueno, guazen hemendik. Ostra, latina ere, ez da irtera handiak dituen bidea, eh? Latina eta horrekera, ja. Eta, gero batxiergoan, baita ere, hasi zitzaidan euskara, gustatzen pila bat, orduan, gero hasi nintzen euskal filon, unibertsitatean, 4 hilabetez, gero zen nuen, ez. Hau ez da niretzat. Hau ez da niretzat. Eta gero bai hasi nintzela gizarteratzean. Eta hor ja, igual gizarteratzea eta artea, zer lotura dauka. Bueno, gizarteratzeak bai eraman didala orain ari naizen lanera eta lan honetan bai esprimitzen dudala guztia. Ikasitako guztia. Ikasitako guztia eta nire artea. Eta esplikatu iguzu pixka bat horien arteko lotura? Edo zergatik zuretzat den garrantzitsua biak lotzea? Gizarteratzea eta artea? Hori da. Bale, gauza da, hori nik egiten dut lan sare elkartean, eta sare elkartean adibidez, ematen ditugu tailerrak, lan egiten dugu gazteirarekin, eta tailerrak ematen, nola azaltzen dut nik hau. Niretzat tailer bat ematea ez da hitzaldi bat eta listo. Ni nahi dut zuk parte hartzea, ulertzea, eta hori nola egiten dut. Bueno, pixkat antzerki moduan lan egiten. Motivazio hori erakusten, galdetzen. Azkenean, ni naiz pertsonaia bat, beste pertsonaia bat, nire profesioan edo lanbidean. Orduan, hor ere, tailerretan, guazen margotzera edo marrastera zer den sexualitatea zuentzat. Orduan, baduzu hor artea. Edo, jaiki eta egintzazue, gestu bat edo, sexualitatea zer den zuentzat adieraziz. Piskat, joku horiek, eta gero baita ere, orain ari gara antzerki bat egiten gibari buruz. Hor, saren giba lantzen dugu, eta egin dugu antzerki bat, lagun bat eta biok, oraingo proiektuan, hortetako proiektuan.
Beraz, zure kasuan, bai, egiten duzun artea gizartearekin oso konprometitua dagoela, ez? Bai. Eskotan galdetzen dugu aldera, ze puntutar arte egon behar da artea, ez? Konprometitua. Zure kasuan guztiz, ez? Imaginatzen dut. Guztiz. Eta nik uste artea badagola edonon. Eske, ateratzen zara, eta, igual, badirudi ez dakiz ere, baino... Bueno, zure iritzia da, azkenean. Bai, Kristo naizea egiten duenean, eta ikusten duzunean, nola zuhaitzak mugitzen diren alde batera, bestera, haizearen norabidera edo ez. Hori, segonetan nola ikusten duzun, ostia, zerbait transmititzen dizu, ez? Orduan, transmititze hori niretzat artea da. Bai. Oie, pues nik uste ari zarela zuretzako prest zegoen galdera hori erantzuten. Nahi gabe. Nahi gabe, baina zeka, menun beti usten dugu, ez? Galdera bat, gonbidatuarentzat. Eta orduan, zuretzat zer da artea, guazen honekin? Horrein lotura. Guztia, eske, bai, ez dakit, igual, uste dugu bakarrik artea dela, hori, margotzea, antzerkia, musika, baino, bai, guzti hori da, baina ez dakit adibidez. Ikusten duzu zerbait, ez duzunla zure egunerokotasunean ikusten, eta nik beti esaten dut, ze marabila. Nik uste transmititzen dizun edo zer izan daitekela artea. Eta oso subjektiboa da, sexualitatea bezala. Orduan, bai, azkenean bakoitzak badauka bere ikuspuntua, ez? Bizipenen arabera, baita ere, izan daiteke gauza bat, ala bestea. Igual zuretzat kuadro bat gogorarazi aldizu trauma batera, baino niri kuadro bera transmititzen dit postasuna, eta kriston, ez dakit, hori, bai. Subjektiboa dela. Subjektiboa den zerbait, ez da oso irekia. Oso irekia, bai. Jo, eta azaltzeko zaila, Azaltzeko oso zaila, bai. Noski baietz, bai, nahiko galdera potentea utzi zuten hemen. Eta zabala. Baina, bueno, hor zu nahi gabe sartu zara ja saltxan, eta... Eta lehen aipatu duzu, Gibaren inguruan egiten ari zinetela obra bat, eta nola lantzen dira horrelako gaiak? Bueno, imaginatzen du zuen kasuan formakuntza baduzue, ez, lantzeko, eta baina nola lantzen dira gauza hauek? Eta gero, publikoak jasotzen dituenean horrelako gauzak, adibidez, antzezlanaren ostean egiten duzu horrelako feedback moduko bat edo? Bai, gauza da gure antzerkia dela umore beltzekoa. Hori da, bale. Ze, karo, nik uste gai hau, karo, a ber, hasieran esaten duen ze motatako antzerkia egingo dugu gizarteari zerbait pizteko. Eta nik uste umore beltzarekin zerbait pizten dela. Gainera, orain, sentsibilitatea oso aktibatuta daukagu, orduan, oazen probatzera, ez? Esango ditugu barbaritateak, baino entzun ditugunak, eta entzuten direnak. Orduan, zerbait iristen bazaizu, ostia, konturatuko zara, ostia, igual hau nik esan dut, igual hau nik pentsatzen nuen. Oazen hortik tiratzera, eta gero, bai, antzerkia bukatzerakoan, badago azalpentxo bat nik ematen dudana, hori, zer den giba, zer den iesa, eta lehen esandako mito guztiak apurtzen. Eta nori zuzenduta dago edo publiko horrela anitzari edo? Publiko anitzari, bai, badaudela igual gauza batzuk gazteriak ez dituenak ulertzen, orduan uste dugu tokiaren arabera gauza batzuk alatuko ditugula edo horrela utzi. Jendeak ulertzeko azkenean.
Eta gauza hauek egiteko, adibidez, sexualitatean eta mundu guzti horretan bai formakuntza dukozula, eta baita ere adibidez, antzezle moduan formatu egin zara? Ez. Ez, osea, bai orain, nire laguna antzezlaria da, antzerkiak egin ditu, orduan, ikasten ari naiz pila bat, hori bai. Baina ez daukat formakuntzarik, bai, ibili naizela Iruñkokoan, gero nire dantza taldearekin. Dantza egiten dut baita ere. Behitu, beste arte disiplina da. Bai, claro, hartu zait dantza, ostia. Bai. Hori, dantza taldearekin ere egin genuen antzerki bat, orduan, egon naiz hor pixkat. Izan duzu esperientzia, baina ez igual formakuntza formal bat, ez? Eta beharrezkotzat hartzen duzu, formakuntza artea egin ahal izateko? A ber, ez, baina, nik uste, nire kasuan, nire gustatzen zait formakuntza jasotzea eta ikastea, behin da berriz ikastea. Eta 80 urterekin esatea, geratzen zait pila bat ikasteko. Orduan, pues igual formakuntza, depende. Igual aurrezko bat ikasteko, lehenengo irakatsi beharko diaz aurrezkoa, ez? Baina, ez dakit, hemen polemika dago, Nik uste formakuntza niretzat beharrezkoa dela. Baina gozatzen dut ere artea egiten barrutik ateratzen zaianarekin. Bai. Bale, bai. Noski bai. Eta dantza arloan ze motatako dantza egiten duzu? Euskal dantzak. Euskal dantzak. Eta betidanik baita ere? Txikitan hasi nintzen, gero bai pasan nintzela egitera funky. Bale. Eta berriz ere bueltatu nintzen euskal dantzetera. Eta ja, talanetan badaramatzat 7 urte. Eta hor gustora? Boa. Talde berean imaginatzen dut, ez? Bai. Eta hor familia moduko bat zaretela imaginatzen dut. Bai. Niretzat da, ez dakit, nire bihotzaren zati bat. Batutan hori gertatzen da baita ere, ez? Artean arlo ezberdinetan hainbeste hor upatzen dituzu pertsona horiekin eta hainbeste emozio eta hor daude, ez azkenean, ez antoke gainean egotearen adrenalina, gero ez dakit, konpartitze hori, ez? Azkenean, pertsona batzuek diote, ez hori da niri gehiago zain zaidana, ez? Konpartitze hori. Hoize. Zure kasuan ala da? Bai. Pila bat, gainera. Eta, justo atzo, hitz egiten hasi ginen, zer den hortzahar guretzat, eta nik esan nuen, bai dantzaz aparte, eramaten dituela pertsonak, momentuak eta ikasketa pila bat. Eta ikusten duzu nola pertsonak aurrera joaten diren, eta zuk ere. Da, ez dakit, bai. Super guai, super politxa, bai. Eta musika den inguruan ze badakit hor daukazula gauzatuak diretzat? A ber, atera nuen diska bat. Konta euzu, primera. Eta, ez dakit, nora... Zure kamera. Hala, nire kamera. Pues, a ber, hasi nintzen 17 urterekin, edo 16 urterekin, nahi nuela gitarra jotzen ikasi. Orduan esan nuen, zer gustatzen zait? Idaztea gustatzen zait bat ere. Ostia, azte zaizkide gauzak. Hainbeste gauza? Ostia. Neska? Bate egingo bazenu? Zientziak ez, baino. Hemen zientziari ez dugu galdetuko, ez dakidalako ezer. Osea, hori, da esan nuen, ostia, igual, gitarra jotzen ikasteko, kantak egingo ditut. Orduan hasi nintzen horrela. Idazten? Idazten. Eta, hauek dira nire 16-17 urteko kantak. Gauza batzuk aldatuko nituzke, baina ez nituen aldatuz nik uste niretzat historia dela. Claro. Orduan,
Eta gainera, egin nuen diska beste 4 lagunekin, baita ere, dantza taldekoak. Eta, izan da esperientzia superpolita. Bai orain ez gaudera taldean, ze bizitza badoa beste alde batzutatik, baino, haure bai dela nire bihotzeko beste zatitxo bat. Osa, beraz, dantza taldekoak baita ere jotzen zuten zerbait. Bai. Eta sortu zenuten horrelako talde bat. Bai. Deitzen zena? Lorea. Vale. Bai, osea, baintzen bakarlaria berez eta beraiek laguntzen zidaten musikarekin, bai. Diskateratzeko eta guzti hori. Eta idatzi horiek, letra horiek idatzi dituen gaztetxoa zinenean, 17, baina gero, osea, argitaratu zenuen helduagotan. Bai, bai. Ze, karo, COVID-a egon zen tartean, eta orduan bai kostatu zitzaigola pixkatxo bat. Baina, pues hemen dago. Eta nola izan zen gero urte batzuk pasata gero horiek irakurtzea eta, ez? Nire ematen dit, ez dakit nola goxiko. Bai. Ze, gainera lagun batzuk esaten diaten, letra batzuekin, bai, oroitzen naizela momentu batzutan, nire bizitzakoak, ez dakize, eta esaten dut, nik idatzen dituen 16 urterekin eta 40 urteko bati ere berdina gertatzen zaio. Orduan, ez dakit, hor ere, hausnarketa bat eginda. Ez dakit nola... Igual, esperientzia berdintxoak bizi ditugula, ez? Eta batzutan ez garela kostiente, ez, gazteak garenean. Hori ere beste pertsona batzuk bizi izan dituztela, eta konpartitze hori ez, babes hori sentituko bagenu. Hori, bai. Ze batzutan helduek esate dute, ikusiko duzu, heldua zarenean, ez dakize, bueno, pues, bai edo ez. Honekin bai hausnarketa hori egin nuela. Ze polita. Bale, utzi hor gure platoan, gure platoa hornitzeko. Kontuz mikrorekin, bai eraman zurekin. Eskezu tapatu nahi. Moza pila bat bai. Igual, hemen. Venga. Hortxe, Ez da oso ondo ikusiko. Jarriko dugu, a ber. Vale, a ber. Vale, mentxe. Vale, primeran. Batzutan garratzen zaigu, ez? Lotxo maten diguna gure gauzako, ez? Baina hor egon behar da baita ere. Eta nola ditzen da? Atxoa. Atxoa, eta zergatik atxoa? Atxoa da etxe bizitza, etxea. Eta niretzat diska hori etxea da. Etxean egin nuen, etxe sentiarazten nau. Bai. Eta etxean grabatu zenuten baita ere? Etxe batean, beste etxe batean. Bai. Eta ez dakit bada nola sartzaitez nire etxera, ez? Eta ezagutu nazazu. Eta biluzte hori, ez? Biluzte ezkenen emozional hori, nola ematen duzu? Nora? Nola ematen duzu, ez? Batzutan, zaila da, ez? Horrelako, bueno, hain pertsona den zerbait, ez? Hor, beste batzuen eskuetan eta juiziopean jartzea. Ni berez lotxatia naiz, eta kostatu zait pila bat nire aurpegia aurrean jartzea. Baina laguntza pila izan dut, lagunek ere lagundu diate pila bat, eta nola eramaten dudan, orain ondo. Bai, ez dit hainbesteko lotxarik ematen, eta ez dakit, ondo, bai. Gustatzen zait biluztea, nik uste, bai. Eta lagun batek gainera esan zidan behin, eske, zu Lorea erakuste duzu guztia. Orduan, ezagutzerakoan, esate duzu, hau da Lorea, ez dago besterik. Ze polita eta baita ere batzutan ze beldurra ematen digun horrek, ez? Eta horrela garera jakitea baita, ni horrelako naiz pixka bat ere, ez? Eta batzutan beldurra ematen dit, ostra, itxaso, eske, igual, pixka bat gehiagei biluzten zara, ez? Ja, baina azkenean, zer daukagu gatzeko. Gu gara, eta listo. Eta gero baita ere COVID aipatu duzu, eta COVID hor tartean egon zela,
Bai. Eta hori nola eragin zintuen, ze azkenean, bueno, arte eszenikoak sortu zen pixkat egoera horretan, ez? Nola larriagotu zen artisten egoera, eta bar, ez? Bai. Eta horretaz hitz egiteko, ez? Eta zure kasuan nola eragin zintuen? Ba, COVID-an zabaldu nintzen. Osea, hasi nintzen bideoak Instagramera igotzen, eta hori izan zen aurrera pauso handi bat. Hori bai, taldean, bai, nik uste ekarri zituela mobidak. Bai, azkenean, pues, karo, ateratzerakoan, eske, joder, entsaiatzeko geratu, pues igual, ez daukazu gogorik. Eta gainera, pues hori, goraldi honarekin, etxe batean sartu, pues, eta nik uste COVID-ak bai eragin zuela taldean. Nire kasuan, bai, lagundu zidala zabaltzera eta nire musika, edo nire ahotsa erakustera, baino bai taldean eragina izan zuela. Beraz, bi aldeak ikusten zenituen. Bai. Sare sozialak baita ere, horretaz asko hitz egin dugu, ez? Ze garrantzi daukate artista batentzat gaur egun? Garrantzi osoa. Guztia, bai. Eske orain bizi gara sare sozialekin. Orduan, nik uste erraminta potente bat dela ezagutarazteko, baita ere. Bai. Eta orain taldea pixka bat hola bakoitza bere aldera joan dela, proiektu horrekin ze nolako ikuspegi daukazu edo, ze puntutan zaude? Gelditu dut. Bai. Orain banago antzerkian eta ikasi dut pixka bat, edo ikasten ari naiz, ez dut asko ikasi, limiteak jartzera, baita ere. Ze arterekin bai gertatzen zaidala, Lorea, nahi duzu hau egin? Bai. Venga, eta hau, bai. Baina azkenean, hostie, lana da, baita ere. Eta hor zure esfortzua jartzen duzu. Bueno, lasai. Horretaz ere hitz egiten dugu askotan, ez, ondo de limiteak, ez, lana bizitzeko edo bizi lan egiteko, ez, eta artean hori oso zaila da batzutan ezberdintzea, ez, plazerra sentitzen dugunez, ez, hori egiterakoan. Batzutan aisialdia eta lanaldia ezberdintzea zaila da, ez? Claro. Baina, eske, justo ere, horretaz hitz egin nuen pasan egunea. Ez behitu, baituzu galdera ja prest. Pues, a ber, lagun batek esaten zidan, eske nik uste artearen mundua komertzializatzen ari dela. Eta nik esaten nion, hostia, karo, baina eske artea ere ordaindu behar da. Claro. Ze, joder, kapitalismo barruan gaude, orduan, guazen probestera hori, ez? Joder, egon behar naiz gustuko ez dudan lan batean eta gero ja nire hobia kobratu gabe egin. Zergatik ezin dut nire hobi hori lana bihurtu eta nire esfortzu guztia horretan surgatu. Eta hori begira. Badirudi ezetz. Badirudi igual ez dugulako kontzientzia artea lana dela, ez? Claro. Ez que igual hori falta zaigu, ez? Bai. Badirudi artea egiten duten lau bakarrik izan bizi daitezkela horretaz, eta direla horrelako ez dakit gauza bitxi bat edo ez dakit zer, ez? Baina artea lana da eta guretzat argi ikusten dugu, ez? Artea beharrezkoa dela, ez? Izarterako. Noski baietz. Eta niretzat, adibidez, hiriko pareta guztiak egon beharko lirateke margotua, kolorekin, baina ikusten dut arkitektura pixka bat garatzen ari dela oso strukturatuta eta grisa kolorekin, pixkat kolore itzaliekin. Eta, non daude muralak, non daude koloreak, faltatzen zaizkit, tia. Bai, joe. Hasi horko zabezu, Lorea. Bai, ez. Nire guztia pintatzen. Gabete gauza. Eta arte eszenikoak izan ordez, ze jarriko zenuke orduan? Hori alde batera utzi halko bagenu. Prekarietate hori, ideia guzti edo,
ezain positibo horiek, ze jarriko zenuke? Hau ez denekan prestatua, Bua, ez. Kauen die. Arte eszenikoak sos beharrean. Pues igual, hori, galdera hori. Arte eszenikoak zer dira zuretzat? Bai? Eta bakoitzagia... Hausnartu dezala. Hor. Bai, gozatzen zaila galderak egitea, orduan. Bai. Erantzutea baino? Bai. Artistai askotan zaie hori, ez? Azkenean, baitu zuen beste gauza hor buruan, zu galdetu, ez dakizuelako zu erantzuna, eta ja, nork emango izun erantzuna, ez? Claro. Horren zain. Bai. Baduzu orain aukera beste galdera bat egiteko, urrengo gonbidatuarentzat. Bale, a ver, galdera. Arbela borratu trapoarekin eta tizak hartu. A ver. Eskolan egongo bagina bezala, bai? Ai, ze guai, gustatzen pila bat. Bai. A ver. Vale, uy, ama. Ostras! Zer egingo zenuke laranja batekin? Bai. Hau da zure tainerretan modatzen alduzun zerbait? Bai. Lasai aski. Interesgarria galdera. Horrengo gonbidatua izango da denboraldiko azkena. Así que galdera potente batekin bukatuko dugu. Ea zer erantzuten dira. Ze guai. Bai. Mila esker etortzeagatik. Mila esker zuri. Hau izan da guztia. Eta zorte hon proiektu guztietan. Mila esker. Ikusten dugun obra hori. Beharrezkoa dela, ez? Azkenean, horretaz ere hitz egitea. Kontziente izateko. Eta hori, zorte hon eta ikusi arte. Mila esker. Berdin. Siempre
Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean sindikatuaren atala izanen dugu eta bertan Nafarroako Ene sindikatuko lehendakaria den Patxiku Irisarrerekin egonen gara, berak kontatuko digu nola martxoaren 30ean ostegunarekin azpi sektore desberdinetan hauteskundeak diren, berak azalduko digu hauteskunde hauen nondik norakoak eta ondotik Ronkari jatorri izendapenean zerrendagai aurkezten den Lorenzo Sarratearekin egonen gara eta berak ere kontatuko digu nola bizi izan duen orain arteko urteak eta pixka bat ere ze asmo dituzten Ene sindikatutik Ronkari jatorri izendapenean eta azkenik saioari amaiera emateko Baztango ehizatarrantza egoitzara joanen gara eta bertan Oier Jantzi ehizazainak alde batetik balorazio bat egingo digu nola aurten izokina arrantzatzea debekatu duten, ze ikuspegi duten beraiek, eta bestetik ere balorazio orokor bat nola joan den ehiza denboraldia. Sindikatuaren atalean gaude eta gurekin Patxiku Irisarri dugu, Nafarroako Ene sindikatuko lehendakaria. Eta Patxiku zuentzat eta nekazarientzat, martxoa beste hilabeteak bezala garrantzitsua, are garrantzitsuago martxoaren 30ean hauteskundeak direlakoz, pixka bat azpi sektore desberdinetan hauteskundeak esan bezala eta ez dakit Enetikan, zuek ordezkaritza ere baduzu hor, hauteskunde horietan, eta pixo bat gogoratuko du, martxoaren 30ean ostegunearekin zeren hauteskundeak egiten dira. Bai, hori da. Horzuk esan bezala, hainbat sektoretako hauteskundeak izanen dira, denak egun berdinean izanen dira, eta denak toki berdinetan emango dute bozka. Aipatuko ditut, zein diren, gu, Ene sindikatua bezala, aurkeztu gara 4 sektoretan, eta beste bietan ez gara aurkeztu. Ez gara aurkeztu adibidez Pikillo de Lodosan jatorri izendapen horretan, eta Alkatxofatu dela hortan ere ez. Baina beste lautan ere badire hauteskundeak, eta horietan bai aurkeztu dugu hautagaitza. Lehena, Nafarroko Aretxea, Ternera de Navarra, hor hautagaitza aurkeztu dugu, eta hor Fermin Irigarai da buru, aski ezaguna sindikatuan, lehen ere hor lehendakaritzan eta idazkaritzan egondotakoa. Gero, Erronkari jatorri izendapeneko hauteskundeak ere badira, hor azkeneko 4 urtetan Lorenzo Sarratea egondu da lehendakari bezala, eta orainera hauteskundeak izanen dira, kasu honetan, hor ez da bozketarik izanen, zeren UAGN, beste sindikatua, horretan ez da aurkeztu, eta orduan hor zuzenki, berriz ere Lorenzo Sarratea hor egonen da lehendakari bezala, Ene sindikatua ordezkatzen, eta han dauden nekazari guztiak ere ordezkatzen. Hirugarrena da Cordero de Navarra, eta horre guk gure hautagaitza aurkeztu dugu. Eta laugarrena falta dut, eta da Zepaenekoa, da ekologikoen sektorekoa. Hor Alberto Benito dugu hautagai lehendabiziko hautagaia. Hor bera sartagudakoa da, eta fruta arbolak ditu ekologikoan. Orduan, egun garrantzitsua, batez ere hor pixkat neurtzen ditugulakoz gure indarrak,
bi sindikatoen artean, eta bueno, hemendikan dei egiten dugu, bozkatzera joateko noski. Bai, jendeak esanen du ez, zenbateko garrantzia du azkenean ateratzea hautagai bat adibidez zuen kasuan sindikatuarena edo ez, zer erabakiak hartzen dira azkenean, ze ordezkaritza izaten da? Bueno, hor ikusten dire batez ere lan egiteko manerak, ez? Gero seguruenik honen zarete Lorentzorekin eta erronkariko jatorri izendapen horretan azkeneko 15 urtetan sekulako borroka izan da arrazan inguruan, ez? Bertako arrazan defentsan, eta hori ene sindikatuak egin du, besteak ez zuen egiten, ez? Gainera ireki nahi zuen, betze arrazatara, ez? Eta hor da egiteko manerak, ez? Gero, Ternera Navarran ere, bueno, da marka bat nahiko ongi funtzionatzen duna Nafarroan. Aldiz, Nafarroko bildotxa marka, Cordero Navarra marka, ez dabil sobera indartsu, izan ere badira Nafarroan 280.000 ardi, eta bakarrikan 25.000 bildotxe edo saltzen dire marka horren pean, ez? Orduan hor badugu bai zer egin eta non jokatu, ez? Eta gero laugarrena, ZPAEN sektore ekologikoan hor azkeneko 8 urtetan ere lehendakaritza izan dugu, gure aspirazioa da berriz ere hor errepikatzea, eta hor ere estilo nabarmen bat ere jartzen da mahai gainean, ez? Hor azkeneko urtetan hainbat toki eta hainbat jende antolatu izan da ZPAENetik egin den lanagatik, eta bueno, hortxe daude geltoki proiektu bat, hortxe dago ekoalde proiektu bat, hortxe dago hazialdeko proiektua, hor nolabait bertan eta sektorean dauden nekazariak nolabait estrukturatu egin dira eta horrek balio izan du gero alde batetik beraien ekoizpenak eta hobekio saltzeko eta zuzenago saltzeko eta bertzetik elkartze horrek ekartzen du hainbat tokietan sartzeko ahalmena, ez? Eta adibidez Iruñeko aurreskoletan hor jarri zuten martxan hemengoak izeneko programa, eta hor adibidez ekoalde hor zelakoz eta bazelako zar egitura bat hor jendea sartu egin zen, ez? Orduan estiloak dire eta bueno, enek badauka berea eta da bertakoa alba da dena bertan konsumitzea eta horretan ari gara lanean. Bai, zenbatxo hautagai aurkezten dire sindikatu bakoitzetik? Bai, zentso guztiak diferenteak dira. Orduan, erronkariko jatorri izendapenetik hasita, hor badaude 3 zentsu, 15.000 litro azpitik ekoizten dutenak hor badago persona bat eta suplente bat, 15.000 beste aurkezten den bat eta suplentea, eta 35.000-tik goiti. Pero aparte badaude enpresak eta beste motatako zentsuak, baina gu horrez gara, sindikatu bezala horrez gara aurkezten. Hori erronkarikoan, Nafarroko aretxean hor 5 hautagai dira, bakoitza bere suplentearekin. Nafarroko bildotxan badaude 2 zentsu, bat Errasa Navarrakin eta bestia Latxakin. Errasa Navarran badire 4 gehi 4 suplente, eta Latxan zentsuan badire 1 eta 1. Latxa zentsuan gainera ene bakarrik aurkeztu da, orduan hori ja automatikoki aterako zen, eta gero azkenik ZPAENekoan, ekologiko sektorean, badaude 2 zentso nun gu aurkezten garen. Bat, ekoizlean badaude 3, eta gero 3 suplente, eta gero elaboratzaileak. Eta hor badaude 2 eta bertze 2 suplente. Erran behar da, gehienetan
baitugula hemen zonaldeko jendeak, eta bueno, azkenean hortxe dago gure hautagaitza, eta bueno, 30ean bozkatzera, eta noski ene bozkatzera. Hori da, azkenean, bueno, egia da ez, bozka batek badula bere balioa ez, azkenean zuek sindikatu bezala baduzue ikuspegi bat ez, Euskal Herrian nekazari eta abeltzaintza nola ustiatu behar den, nola nahi duzuen lan egitea, zetorkizuna nahi duzuen izan, eta horrelako hauteskunde txikietan ez, lortzen da azkenean herri bat egitea bezala ez. Bai, hala da, importantea da tokitan egotea, gero, bueno, aipatu behar dut, azkenean sindikatua, ni sindikatuaren izenean hitz egiten dut, baina sindikatuan atzean ekoizleak daude, pertsonak daude, eta jende hori da aurkezten dena toki horietan, eta bueno, hemendikan eskertzea ez, ze azkenean jende hori, nekazari horiek, beraien baserritik atera imar dute eta toki horietara jo mar dute, nola biteko, guri interesatzen zaizkigun politikak martxan jartzeko eta bide hori egiteko, ezta? Bai, ez egite bozketa ordutegia, bozketa lekuak? Bozketa lekuak oraindik ez dakizkigu, baino bai eguna eta gero normalian beste hauteskundetan bezala izaten dira, bai. Bai, ongi Patxiku, zorteriko berena zoi ere, hauteskunde horietan, eta jarraituko dugu Lorenzo Sarratearekin solasean, zuk esan bezala bera Erronkari jatorri izendapeneko ordezkaria izanen da ez, sindikatutik, eta nola doan dana, eskerrik asko. Zuei. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Basan bezala, hementxe gaude, Lorenzo Sarratearekin. Lorenzo, Patxiku esan du bezala ez, Erronkari jatorri izendapenean ere hauteskundeak heldu dira, martxoaren 30ean, eta enetikan zuzeitugu ez, buru pixko bat, hautagai, eta, nola bizitzen duzun hauteskunde hauek, edo dauneko esperientzeko koskorra baduzu ez, gai honetan. Bai, esperientzia usteko badugule ez, baitu urte batzuk hor bueltaka, eta egia esan idean nuen usteko jende berria sartzeko, baina, ez da errexak gaur egunean baserritik ateatzea jendea, eta ikusten zen utxune bat hor, eta aurkeztu naiz berriz ere. Bai, lau urte ondu ziren bokal bezala ez, ordezkari bezala enetikan, beste lau urte ondu zera lehendakari lanetan ere, buru belarri, eta orain, beste urte sail bat okatuko da ez. Bai, usteko kumplitiko tutela, beste lau urte. Hori da, azkenean zuk esan duzu ez, baserritik ateratzea, zure kasuan, hemen bizitzera ora bidean ez, Baztanen, eta Erronkarian dago ez. Eta ez da aixa ez, baserritik ateratzea, baina gauza dateri, eta beste bat noraino gaineaz ez, orduan denbora asko behar da dedikatzen du ez. Bai, azkenean denbora da, eta gostatzen zaiko, gero etxeko lanak ere segitu behar dute. Baina, da erramienta funtzionetako garrantzitsua eta guk egin beharko dugu. Bertze inorek ez duinen gure alde eta behar dugu, norbaite behar dugu. Enetikan ordezkari izatea Erronkari jatorri izendapenean, zuk badakizu hor barnean ze egosten den, ze erabakiak hartzen diren eta badu garrantzia, ez gero bozketakan egiteko orduan da esperientzia baduzu, ikusi duzu garrantzitsua dela, ez? Bai, uste dut zautzia barnetik gauzek, ekitzen du begiek zauniz gauzetan eta pixet historia jakitea eta jendean nondi jokatzen den eta nondi nahi duen jokatu aintzinerat ere garrantzitsua da eta ni eneko filosofiakin nago eta nik defenditzen dut guk defenditzen dugune eta lagunak ere baditu eta apoiatzen datatenak eta horrekin da. Bai, Erronkari jatorri izendapena, Erronkari baiaran dago, baina, badakigu ez, hemengo hartzai askok, hemengo ardi esne asko, erabiltzen dela baita ere, Erronkariko industrian, gasna egiteko, ez? Orduan, alde batetik urruti, beste batetik bertan, beste batetik Nafarroan, Euskal Herrian, badu garrantzia Baztanentzat ere eta zuentzat, ez?
Bai, dudik gabe, Erronkalen inbiar da gazna, han dago industria. Porque pliegoak ala jartzen du, han inbiar dutela, baina han ez dago, momentunten ez dago esneik. Momentuntan, eta jabaitu urte hau han ez dagoela esneik. Orden denboretan erabaki zen Nafarro osoko esnia izango zela, eta bueno, historikoki hemen gure aldetik eraman da arat esnea gazna egiteko. Bai. Horre izan duzenez, bolada batean edo beti ere mamu hori hor jarraitzen du, ez? Kanpoko arrazak, ez? Erronkarin hor sartu nahi dutela, zue borrokatzen duzue, bueno, Erronkarin Nafarroan dela eta Euskal Herriko arrazak behar dula, ez? Indarra izan eta bakarra izan, ez? Hoi dudik gabe, gu defenditzen dugu bertako arraza, baina bertako arraza defenditzea erran nahi du ere bai, ekoizteko sistema bat defenditzen dugu, ez? Kanpoko arrazak sartu nahi zuztela, azkenean argi zen nahi zuten, ez? Granja handi betzu, berdintzen non egotea granja horiek, eta hemengo hartzaintza, hemengo baserritarra, nola baitere desagertzeko bidean jarri, ez? Eta gainera beste gauz bete ere bai, guk hartzai bazala badugu indar bat hoien nola baitere nahi zuten pixa bat kendu, ez? Gure indarroi ere kenazi pixet. Bai. Eta bueno, zuen hartzaien eta lehen sektoreko nekazari eta beltzainen bozkekin lortzen duzu, ez? Indar bat izatean, Erronkari jatorri izandapenean, eta ahots bat eta bozka balio dula, ez? Hango momentuan erabakitzen dilikan gauzak, bozkatzen dilikan, gehiengoa izateak badu garrantzia. Bai. Entxe bertan izan dugu bilera bat, eta azkenean suertea dugu, lana hortarako egin dugu, ez? Badugu maioria hartzen den bazala, eta desizioak hartu behar diela, badugu azken hitza gu dugu, eta uste dut hartzai bazala oso garrantzitsua dela. Bai, zuek esaten aldugu, hartzaiak zaretenak ardi esnearen prezioaz bizi zaretela, ez? Eta badakigu prezioa, ez? Prezioa borrokatu behar da ere, badakigu lehen gaiak noraino igo diren, eta zuen produktu esnea behar du prezio duin bat. Ez dakit borrokari nola duien? Borroka latza da, ez? Azkenean kontratoken funtzionatzen dugu urtez urte, eta izan ginen borroka goratu zen esnea, urte normal batean gorakada ederra da, ez? Baina ikusi ze kostuak eta ze urtea badaien, eskasi iruditzen zaiku. Industria aldetik, ekerte dute nahiko goratzen dutela, ekire distribuzioak ere estutzen dela, eta hor dago pixket arazoa, ez? Azkenean badago lege bat, lehideak kadena alimentaria olokesea, eta azpitik goitia hasi biharrian legea egiten, hasten dire gainetik behiti, eta ikusten da gu gaudela hor tartean, eta pixket gehiena galtzen duena. Bai, Patxiku lehen aipatu duguna, ez? Martxoaren 30-an hauteskundetan, Erronkari jatorre izendapenean ez dago beste hautagaitzarik, ez? Ene sindikatua aurkezten da bakarrik, baina zuentzat garrantzitsua da jendea joatea, bozkatzea eta botoak izatea, ez? Azkenean babesa hori ematea, ez? Dudik gabe. Jendea behar du ahertu eta hemen ni defenditzen Erronkal, baina bai defenditzen du nire ondokoa ekologikoa nahi direnak, aratxekin nahi direnak, bildotxekin nahi direnak, eta denei animetu, ez? Animetu bozka egitera. Azkenean gure etorkizune ez dakiz soluzionatzen ahalko dugun, baina saiatu bere soluzionatzen bai. Bai. Ongi Lorenzo, zure ere eskertu, ez? Azkenean duzun implikazioaren gatik, baserritik atatzea tokatzen zaizu maiz, eta azkenean sartzen zaren gauzatan implikatzen zara, eta eskerrekoak, ez? Bai sindikatukoak eta azkenean nekazari eta beltzain guztiak. Zortoriko berena ere berriz ere beste ondorengo urteetan, eta izango dugu elkarren berri, eskerrik asko. Nahi nuke, baserritik gostatzen dela atratzea eta kostu baduela, baina ateatzea baserritik ere gauz ederra da eta ikesten dira uniz gauz, eta uste dut komenigarri dela ere pixket ateatzea. Hori da, lekuko aurrutzi duzu beste baterako, jendea joan da pixka mentalizatzen, eta gauza guztiak badituzte alde oso onak ere, eta hori bizi behar dire ere. Eskerrik asko Lorenzo, ongi izan. Zuei. Esan bezala, Oier Jantzirekin gaude, bera Baztango Ehiza eta Arrantza elkarteko ehizazaina dugu, eta Oier, guen dela hilabete batzuk aditu genuen, ez? Bazkenean ez, Bidasoan, ezin izango zela Nafarroan,
izokina arrantzatu, eta ezagit zuek baztango izat arrantza elkartetikan, ezagit ze balorazio egiten duzu pixo bat, debeku horren inguruan. Bueno, balorazioa txarraz, labiarrez, azkenin izokien egoera ez da ona, eta orduan, arrantzaleek onartu dute bolontez, ezin dela arrantzatu. Mino, gauza da onartzi eta bertzeo da Arturak eskatu berri zatia, izokien egoera ez da ona, inorire zerbaiteatik da, aldaketa batzuk egin dire hor bidasun, eta horien eraginez, ez dakigu zeba, baina egoera hau da, eta orduan horien arduradunak pixko bat ere erantzun bat eman marko dutela uste dugu gure aldetik. Arrantzaleek onartu dute, azkenin arrantzale interes, arrantzaleek dire eta arrantzatzen dute, baina, erreka eta izokiak horre egon bartire hori egin alizateko eta lehenbiziko interesatutakok horiek egoera honin egoteko, arrantzaleek dire. Bino, egoera ez da hori, eta onartzen dute hemen izoki arrantzan ibiltzen direnak, itxi beharko dela, hori bai Arturak eskatuko ditugu, eta uste dugu gainera egin beharreko zerbait dela. Bai, debekua jartzea erreza da ez, esaten aldugu erabaki bat dela, baina ardura horiek argitzea eta behar den bezala gauzak azaltzea, beste pauso bat eman behar da, eta argitu dezatela. Arratsaldeon ikus entzuleok, hementxen gaude, Xaloa Telebistan. Eske erranduzunez hoi errandut. Arratsaldeon ikus entzuleok. Ja minuto pare bat falta direlaik 8:00 hortzen itxiko dira ja mailak, hortzen akituko da bozkatzeko aukera gaurko egun honetan, eta hortik goiti hementxen egongo gara, Xaloa Telebistan, emaitzak emateko prest. Hemen dauzkat nerekin batera, Pello Iriarte eta Gorka Launaga. Gorka Launaga, arratsaldeon. Eta baita ere zuri Pello, arratsaldeon. Hitz jario handia izan da, hauteskundeetan beti gertatzen den bezala. Iruñaldean, nola ikusi dituzu? Hautesleak nolakoak izan dire, Xaloa Telebistara hurbildu direnak, eta ze mezu ekartzen zuten? Orokorrean erraten zutena da, aurtengo Iruñako hautagaiak nahiko hautagai potenteak zirela, ezagunak. Koldo Martínez batetik hasita, Joseba Asiron adibidez, Adanero ere bai,
ezaguna zela, eta orden erraten zuten orokorrean fitxaje, komatxo artean, fitxaje handiak egin dituztela, eta beraz, hoixen izanen da, lehian dagoen plaza nagusietako bat, Iruñekoa emozionantea honen da, eta nahiko erekia. Ez dakigu zer gertatuko den, EH Bilduk gehiengo hori lortuko den, eta horren bitartez alkatetza, ezpadu lortzen, orduan ikusi beharko da, zer adostasunetara jetzen diren alderdi ezberdinak. Zolastuko da hortaz pixko bat baita ere, itzuliz Baztan aldera, Pello, zu nola ikusi duzu? Baztanen gainera, izan batugu talde berri bat ere, nola ikusi duzu lehia? Orain arte, iruditzen ekaitza bota barzuela, baina azkenien ez duera untxirik bota, kusko dugu politika aldetik, politika mailan, hauteskunde hauetan, badakigu azkenian, 5 talde aurkeztu dire. Orain arte, 3, gehienez igual 4, baina batian baditugu 5 talde, eta, egierran, ganden eguneko mai inguru akusi ondoren eta bar, denak, kasi iruditzen denak ados zirela, ez duten ere gauza ezberdinak gehiagik ere erten, orduan orain ikusko da, ez, eta gero bai egierran beste komunikabideetan eta hola, bai izan dire pixko bat gogorrago, baina ikusko da, eta zor badago lehia potente bat, azkenian 5 talde dira, eta, hor, EH Bildu hor dago, nik uste, azkeneko legaldi hauetan bezala, baina gero bestaldetik irudidu banatu direla, ez? Orduan, ikusko da, azkenian, handik eta nondik, nonbait ere, azkenian bozkatzaileak dira da kopuru berbera eta ikusko da gero bozka horiek nola banatuko diren. Egan behar da, noski hor arruntasun batean joan direla ez dela inolako gertakizun larririk izan gaurko bozketan, bai iritsi zaigu berria orokorrean hartuta eta ari naiz Nafarro osora begiratuta, badiduri bozka gutxiago izan dela aurtengo urte honetan, eta orain adibidez ikusten ari gara, hortzen Elizondoko maietan normaltasunez baitere jendea bozkatzera zijoala. Bai, horrek izaten altu nik uste arrazoi ezberdinek. Orokorren nik uste azken hamarkadetan erranen dut, konparatu 20. mendeakin parte hartzea txikiagoa da. Segurazki ere badu, ez, politikaren profesionalizazio baten kalte hori, ez, nolabait jendeak urrunago sentitzen du politika, ez duen bertze parte hartzen, ez, 20. mendean, bertze realitate batean ginen, Europaren kasuan gainera, gure instituzioak badirudi urrundu direla, orain Europan ere hartzen dira hainbat erabaki eta ez hemen, eta horrek denak egiten du nolabait ere parte hartzea orokorrean, ari naiz, azken hamarkadetan jeitsi izana. Hauteskunde zehatz hauetan, erraten dutenez, aitu dugunez, analista ezberdinek eta erten zuten, izaten aldela eskuinaren haustura horren, fragmentazio horren ondorio. Banatu da eskuina, aitzineko hauteskunde horietan elkartu bat torri ziren eta emaitza aski onak izan zituzten, baina aurten onda hor ere saltxa, eskuinean, ez gaude oituak, normalki ezkerrean egoten dire, ikamika eta historio horiek, baina aurten eskuinean, Nafarro eskuinean ere egonda, batekigu UPN eta PPren artean batez ere, lehia handi egon dela, Ciudadanos ere hortzen dago, nolabait ere perfila baxuago batekin, baina erraten dutenez, horrek izaten alda, behintzat, Nafarroari dagokionez, ekarri izana eskuinaren, hautesle potentzialek, nolabait ere, ez izatea imertzek haien bozka ematera joteko. Eta kinielarik bai ikusi izan duzu, edo Iruña herrian batez ere, bai Iruñerako, eta bai Nafarrorako ze kinielak entzuten ziren, ze entzun dituzu batez ere? Bai, Iruñerrien orokorrean, Iruñak enduta, hortzen udalerri handizetan, Bildu adibidez lehendabiziko indarra izateko aukera du, hor adibidez Barainainen lehian dago, ez du lortzen, ez? Berriozarren bai. Berriozarren adibidez bai lortu du, Atarrabian ez dakigu zer gertatuko den. Hortzen badago lehia orokorrean, ez? Iruñerrian, badire udalerriak, ez?
nolabait ere abertzaleagoak direnak, bertze batzuk, ez, ezetz, baina erraten alda nolabait ere, ez, nik uste dut, ezkerreko udalerriak direla orokorrean. Iruña bertze afera bat da, ez, Iruña bera. Eta hor, bueno, kiniela ezberdinak duela hilabete batzuk, alde gehiago ematen zieten, adibidez, ez, lehendabiziko bi indarrei, UPN-eri eta Bilduri, 10 adibidez, 10 ameka UPN-eri Bilduri 7, eta azkeneko inkesten arabera, alde hori jagurtzen nahi da, orain erraten zuten, igual 9-8 ibiliko zela, eta Xironek gaur goizen errandu, 800 bototara gelituko direla, 800 bozketara geratuko direla, eta orduen ez dakigu zer gertatzen altzen. Eta gero Nafarroan, hortxen ere erekia egin zieten adibidez, galdera hori ere bai hauteslez, lehendakari gai ezberdinei, eta badakizu bakoitzak bere alderdiak gehiago ematen zion, baina orokorrean UPN lehendabiziko indarra izan entzela, espartzaken duz, berak 18 ematen zizkion bere buruari, baina gainerakoek nahiko emaitza kaskarrak, historikoki behintzat kaskarrak izanen zirenak, 13, 15, 12 ere ematen ziren azkeneko inkestek, eta horri izan entzen, kasi-kasi, 80garren, hamarkada horretako emaitzetara bueltatzea, beraz, UPN-eren kasuan emaitza nahiko kaskarrak, eta gero, printzipioz gainerako blokean, mantenduko da, mantenduko da. Sartuko da, Voxei ematen zioten baita ere sartuko zela parlamentoan, ez? Bai, printzipioz Vox sartuko zen, nik dakidala bintzat batekin sartuko zen, eta hoixen ere aurtengo berrikuntza printzipioz sartuko da. Hoixen ere bai leheno aipatzen genuen, eskuinaren apurketa horren edo fragmentazio horren bertze, puntu bat, bertze aldaera bat, Vox sartuko da aurten, ez dakigu nola aldatuko duen horrek, batekin sartuta, ez dute nola bitere hortxen, gehiegi eragiteko aukerarik izanen, baina segur naiz, lerro buru handana bat emanen dituztela. Zango kiniela ingo du gero, baina horren behar da, baita ere hemen, bai Malderrekan, Bertizarana, Malderreka, Bortzirietan baita ere noski hauteskundeak dire, bi herri badira hautesleak ez direnak aurkezten, Arantza eta Zubieta dakigun ez bintzat, gainerakoetan bai, horren inguruan badago informazio zerbait, talde ezberdinek, nola ikusten duzu pixko eta egoera, erran nahi dut? Pixka bat ere, herri txikitan eta hola, azkenean ere baztanen, zautu dugu baita ere ez, ez baztango udalan, baina bai baztango herri bakotxak dauka bere alkatea, eta gero eta zailago da alkate bat lortzea. Ez ja aurkeztea baizik eta ja lortzea. Orduan ja, herri hauetan, azkenean alkate izatea, azkenean da denbora, da lana, eta horien arte, aurkitu duten horbait ere lan hori egiteko prest dagoena, baina gero eta zailago ikusten da. Orduan hori ere, izan den zen olako, alarma seinale bat, eta zerbait egin beharko da, edo zerbait kusita, ze arazoak badauden herri batzuetan alkatea lortzeko. Oazen lesak aldera, lesakan hauxe zioten, gaur goizean Asier Astizegi. Goizin parte hartze desente egon nahi, ikusi dugu jende mugimentua handia, batez ere egurdia partera egon direle jende masa gehienak, eta desente bozkatu jendik. Goiz-goizetik ikusten ari gara jendea bozkatzera etortzen dela, nik uste jende desente etortzen ari dela, gero datuak zerraten duten, baina mugimendu handia dago goiz-goizetik. Eta gure parte zegiarren guk garaipena nahiko genuke, espero dugu, horren bilaritu gara, eta urrengo 4 urtetan ere herritarrek konfiantza ematen diguten, guk gure hoberena eman dugu, eta gure hoberena ematen jarraituko nahi dugu, eta jarraituko dugu. Orduan, hori zen dugu errateko. Hortzean ikusi dugu, beraz, lesaka aldetik, bai bozkatzen eta zioeten adierazpenak gu jarraitzen dugu. Erran behar, minutuak badijoa zela goiti, eta 8:20
8:30 aldera, segurazkire lehenbiziko emaitzak hasiko zaizkigu iristen, Baztan aldetik batez ere. Erran, Baztanen, lehenbiziko herriak normalean izaten direla herri txiki hauek, bai Aniz eta Ziga, izaten dira lehenak bozkatzen dituztenak, eta ez balen bada bintzet inolako akatsik edo makurrik, nahiko azkar etortzen dira emaitzak. Hemen orain baitere erratzu aldera gaur goizean, eguerdi aldera zer zioen, hortzen daukagu Koldo, jazer dioen. Atxaldeon, hemen gaude erratzuko eskolan, hau izaten da erratzun bozka emateko lekua, eta pixkat egunak eman duena aipatuko dizuet, guti gora bera, nola ganden egune. Normaltasuna, erten alda dela ardatz nagusia, eta goiza nahiko lasai hasi dela, amekaterdik arte hautesleak banaka hurbiltzen gandire, eta gero eguardien izan da hor ja 12-tatik 2 ordutara hola jende gehien hurbildu dena, eta oraintxe bertan atxaldean ere aide jendea hurbiltzen desente. Eta, hemen gure inguruen erten alda ilusioa dela nagusi, ilusioa ea zer dioten, gaurko hauteskundeen emaitzek, eta ezkerreko independentistok emaitza txukunak lortzen ditugun. Lehenengo eta behin, Baztanera begira espero ditugu emaitza on batzuk, eta azkeneko urtetan udal gobernuak egin duen lan txukun hori ea Baztandarrek berresten duten. Eta gero, bertze aldetik, Iruñera eta Nafarroa osora zuzenduz, hor ere, ilusio berezi dago, Iruñan ze gertatzen alden, ea Joseba Siron alkate bihurtzen alden, hori gero ikusi emango dute emaitzek. Baina, ilusioa eta esperantza izango zirenik aipatuko nituen bi hitzek. Hego Euskal Herrira zabalduz, horre Gipuzkoa dugu lehia estua ematen duen tokia, eta hiriburuetan Gasteiz, Gasteiz ere agertzen da hor ere EH Bilduko hautagaiak aukerak dituela erten alda. Eta gero hartugu hiri handiek, herri handiek, Bizkaian Durango eta Galdakao, Araban Jodio, Gipuzkoan Arrasate, Tolosa, eta ikusiko dugu ze ematen duten emaitza horiek, eta ea gau txukun bat gaten den, eta ospatzeko manera baden. Hauxe izango zen, kronikatxo labur bat erratzutik. Mil esker, Koldo, adierazpen guzti hauetek, txintxo azaldu diku, erratzuko pixkoan nola zijoan, nola zijoazen hauteskundeak, orain ja pentsatzen dut buru belarri sartuak egongo direla zenbaketzen, hau da emaitzak jakingo ditugu, edoten dugun bezala hemendik ez minutu bat zutela, kasu horretan erratzutik pentsatzen dut ordu hurbil joango dela. Orain bera aldera goaz eta beran baitere alkateak adierazpen batzuk egin dizkigu entzun ditzagun. Gaurko eguna orain 6:30 ingurua dira eta bai goiz-goiztikan jende hasi da, ona hautestokira etortzen. Egia erran hor 12 aldera arte edo jende multzo ibili da, gero Paskal orduan gutxiago eta arratsaldean orain azken txanpan gaude eta ikusten da mugimenda bai. Eta nik... Arratsaldeko gero emaitzetarako nore ikusten zate? Beno, guk itxaropena badugu. Itxaropena emaitza onak izateko, gero ikusiko da, ez? Ezin da inoiz jakin eta ze gertatu alden, esperantza badugu. Parte hartzea txaldeko 6-an 151koa zen, iaz guztira 178koa izan zen, eta hoxe, aber emaitza onak ditugun, baina hori ez dago gure esku, espetzea bakarrik ez zaigu gelditzen. Vale, pues participación ni ustez gutxigo izango da. Joan den eskundeetan participación gehiago egin zuen, eta
ari gara ze eguneko 51etan edola, eta, bueno, arratsaldean abokatzen den, eta, hola, jende gutxi etortzen da. Hori, ez dakigu, hori zaila da arratia. Egirutu galdera, ze maitzak berekizu? Ze maitzak, pues, zaila da, zeratik. Geroa bai da, beran agertzen den lehenbizko aldia, eta, bueno, zailak ikin jendiak zer egin duen, bueno, zerbait jateko dugu. Nik uste dut gehiengoa bilduk ateko dula, bueno, betiko hortxe gaude, eta jendiak bere aukera gutxiak izan ditu hola bai. Hortzen ikusi ditugu, berako hautesleak ere, ikusi duzuen bezala, bueno, erran behar guri retornoa ez zaigula inonge iristen, eta beraz, almiztetan ez dugu entzuten zer zioeten, solastuko gara gero pixkoak, zengatik ikusten dut baita hortzen iztente Donestebeko sartuko zaigu alkatea, baina bueno, berako hautesleen artean, erran behar, aurten baita ere zerrenda desente aurkeztu direla beran. Bai, bueno, beran printzipioz ez da unitz aldatuko kontua, ez? EH Bilduk lortuko du gehiengo hori, elexpuru, ez? Berriz aurkezten da, hortzen eramaten ditu okerrezpanago 2 legegintzaldi, eta, bueno, berak kontatzen zigune, xaloan egin ginion elkarrizketa batean, herritarrek ere maite dute, bueno, berak ere zerra mardu ez da, baina, bueno, uste dut nahiko bihotzez erraten zuela, ez? Nahiko harrera ona duela herrian, eta beraz badirudi hori ez dela aldatuko, bai erraten zuen, bere zerrendetan egon direla berrikuntza batzuk, eta, bueno, horrek ere ikusiko dugu nola aldatzen duen, baina, bueno, printzipio sorpresa hundirik ez. Bai egon dena berexia, ez? Beran izan da aurten UPN-eko eta PP-ko, bi alderdietako hautagaiak izan ditugula, UPN-ekoa gainera, Josu Igoa, aski gaztea, 22 urte bakarrik, baina, bueno, mutiko ongi prestatua, eta eraginkortasunaren diskursoaren bidetik, nik uste dut, zerbait lortzen alduela. Kontua da, karo, bi alderdiak aurkezten direnez, minimoa ez pasatzea posible dela, eta beraz ez bata ez bertzea sartzea, eta horrek oiniken hautetsi zinagotzik gehiago ematea bildurik. Hau etzen, elexpuruk zionez, beretzat onena, zeren berak elexpuruk erraten zuen batzutan oposizio ere ongi etortzen dela. Oposizioak ez, nolabait ere, gobernuan dagoen taldeari bultzatzen diolako ere gauzak ongi egitera. Beraz, berak estimuan zuen oposizio on bat ere egotea. Bueno, eta orain Donestebe aldera goaz, eta hor aurkezten da Arantxa Arregi barkatu, eta, bueno, hortzen daukagu. Bera, ja solasteko prest, ja zerraten zigun gaur arratsaldean entzungo dugu. Arantxa Arregi, EH Bilduko zerrenda burua hain zuzen ere. Bueno, pues egirrateko goizean nahiko ongi, gero guerdin motela, eta hain dugu txanda guren artean pixkoak ez egoteko egun guzia betikoak, eta orain nigo da gehiagoia portzentaje, eta nahiko konten gaude zeren zeitan nahiko motxel zegon, 50 inguru, eta orain ja 60 gotxik gabiltza, eta hitz konten gaude, eta kriston espentza dugu, bai? Hombre, pues eguneko eguna zaila izanen dela, baina, bueno, errango nuke abertzortzi bat lortzen handuguna. Arantxa Arregi, Donestebe aldetik beraiek ere, erran behar, kasu honetan aurkezten zirela, 7 zituzten aintzineko legegintzaldian, eta aintzineko legegintzaldian erran behar beraiek eta UPN bakarri zeudela, kasu honetan untekoan berriz, baita ere PP gehitu da Donesteben ikusiko, jaze maitzak ateratzen dituzten, denak zengatik kasu honetan, aizten hemen taldekidek aipatzen zuten moduan, batez ere Gorka Laurnagak aipatzen zuen moduan, eskuina puskatu eginda, hainbat tokietan, erran behar UPN ganden aintzineko legegintzaldian, elkarrekin baren zijoazten, bai Ciudadanos, UPN eta PP, untekoan bakotxa bere aldetik joa, eta horrek noski baitere ekartzen du berarekin, botoak banatu egiten direla. Eta pentsatzen dut, hemen baitere horrela aritzeak, erran nahi duela, igual Donestebeko emaitzei begira baino gehiago, Nafarroko emaitzei begira izango dutela, ez da? Botuak beren ganatzeko.
Bai, hemen ez du logika hundirik adibidez beran pasatuko denarekin, baina, karo, badirudi bi alderdi hauen artean sortu den haserria ikeragarria dela. Berriozarren zuzenean, lehenagoko UPN-eko hautagai guziek, uste dut, akaso bat, ez ezik gainerako guziek alderdi popularrera pasatu dire, PP-ra pasatu dire, eta hor sortu diren haserreak egerran ikeragarriek. Interesgarri da pentsatzea zergatik gertatu den hau, nik ez dut sobera argi, ez naiz analista politikoa, baina pentsatzen dut baduelak usteko aldaketaren gobernuarekin, ez? Hor sartu zen aldaketaren gobernua, Ganden hauteskundetan, ez? Bertzelegi gintzaldi bat eman zitzaion, eta hemen eskuinak bazuen botere handia, Nafarroan, urtetako ibilbidea eta nolabait ere urtetako lasaitasun hori, eta izan daiteke, nolabait ere lasaitasun hori orain ere galdu dela, ez, hegemonia hori. Nafarroan eskuinaren hegemonia galdu dela, eta, hegemonia hori galtzen duzunean, orduen hasten dire elkarren arteko borrokak, ez, lehenago hola izaten zen, erregea hiltzen zenean, orduen hasten ziren, ez, jauntxoak elkarren artean borrokan, eta ez dakit halako zerbait ez alden gertatu hemen. Gero egia da, orokorrean, krisitik datorren ziklo politiko honetan bipartidismoa akitu dela. Egia da, ez, Espainiar estatuan ikusi genuen batez ere, eta bertze tokietan bipartidismo hori, turnismo hori akitu zen, eta kaso, pentsatzen dut horren isla ere bai da ikusten dugun fragmentazio hori, ez, UPN, PP, Ciudadanos eta Vox. Eta kaso egoten alda, azkeneko faktore bat, iduritzen zait, eta da orokorrean, ez, gizartearen marko ideologikoa aldatu dela, eskuinera leku aldatu dela, eta eskuinera leku aldatu denez, orduen hor badago ideologia gehiagorendako tokia. Erran nahi dut leheno Vox batek ez zuen tokirik, PP hartzen zuen guzi hori, baino aipatzen dugun haustura horrezkero 2008 eta orain, nolabait ere Podemosen eta ziklo horren gainberaren ondorioz, orain eskuinan badago toki gehiago, eta hortxen Vox, UPN, PP, hor nik uste dut nolabait ere jokoan posizio gehiago, ez dakit, zer egoten alden hor, gibel hortatik. Ez dut uste kontu ideologiko bat denik. Eta eskuinak beti ideiak nahiko argiak ditu, ez? Erteran dute modu batean, modu zuzen batean, edo modu ezein zuzen batean, baina azkenean nik uste bai ideiak nahiko argi baituzte hor beren ideiak, nahiko argiek, batez ere, oizilde, oize, ez? Nolabait ere potere hori banatzeko momentuan eta hola, nahi dut gehiago, nik gutxiago, hor sartu izan de hor, baina ideologikoki nik uste eskuinak beti izan ditu gauzak nahiko argi, alderdi ezkertiarrak ez, alderdi ezkertiarra nolabait ere bai, ez, hau unen alde, baina hau ez, beti ere zailago izan dute alderdi ezkertiarrak gero elkarri bateko, jakinda gainera, ezkera bertzalean pasatu zen bezala, ez? Nola azkenean juntetu ziren, beren diferentziakin, eta oraindik ere hor daude hor roze txiki batzuk eta hola, baino mina handia egin zion eskuinari denak juntetu zirenean, kasu honetan ezkera bertzaleeko taldeak. Hortaz, zut uste, kontu ideologikoa denik, baizik eta izan den da, batez ere, potere banaketa hori jakinda gainera ohitutak ziren, beti orain dela gutxi arte potera handia zuten, eta orain bat-batean murriztu diote potere hori, eta orduen hor hasi dire hor beren kontu ez ideologikoak, segurazkere, kasu batzuetan kontu pertsonalak eta guzti. Horren alde peio, hain zuzen ere, Berriozarreko kasua dugu, zeren hor aipatzen ginuen ez, nola pasatu diren, ez, UPN-etik denak PP-ra, eta hor badirudi izan dela batez ere Saiasek, ez, utzi duen nolabait ere estela edo berak, ez, utzi duen, kultura hori edo figura pertsonal horrek eragin duena bertan, ez, badirudi, antxen bazuela bera Saiasek, ez, nahiko botere edo nahiko legitimitate, antxen Berriozarren, eta hor egon direnean aldaketa horiek, ez, eta Saias, eta Danero batez lehenbiziko figura horiek pasatu zirenean PP-ra, adibidez hor bai, ez, bultzatu du Berriozarreko jende guzi hori berarekin, eta hor bai egia dela
afera pertsonalagoak direla ematen dutela, familia kontuak honitzetan pentsatzen dut. Bai, baztan mailanik ere gauzbera pasatu da, hau da, nolabait ere, gero eta siglak noski baituzten beren oraindik ere badaukate bere indarra, hau da, EH Bildu izanen da EH Bildu, UPN izanen da UPN. Baina gero berriz, beste taldeak eta zenolako indarra daukan, batez ere zerrenda buruen pertsonalitate hori. Zehazki kasu batzuetan, ez dakizu nola sartu ez, ezkertiarrak dira, eskuindarrak dira, baina hor batez ere saltzen dutena da taldea, baina batez ere zerrenda buruen karisma edo pertsonalitate hori. Erran daiteke, beraz, baztanen kasu erran dezagun, personei ere bozkatzen dela honitzaldiz, ez da? Segun hor daien buru, horrek pisu handia izaten duela. Eta horretarat itzuliz, nola ikusten duzue, dakigun bezala, alde batetik EH Bildu dago, 4 bototara gelditu zen aintzineko legegintzaldian 7 gehiengo absolutua izateko, ondotik UPN, gero izan zen kasu aretan ezkerra, eta momentu honetan zurekin baztan, gero ondotik geroa bai, eta aurten berria sortu den independientiak, edo baztango independientiak. Beraz hor, nola ikusi dituzue zerrendak, nola ikusi dituzue indarra, kanpainan eta guzti hau? Erran bezala, siglak oraindik ere baute bere indarra, daukate bere garrantzia, EH Bildu, kasu honetan da Fernando, baina baita ere, oraindik ere EH Bilduk lotzen da hor beren ideologia, beren ideiak eta bar, UPN pasatzen da gauz bera, baina gero, hoxe ez, nik ikusten ditut batez ere, beste alderdietan, saltzen dutena batez ere da, ez dago argi, kasu batzuetan ez dago argi, non sartzen ditugu? Ezkertiarra dira, eskuindarra dira, batzuk bai, erabiltuzte sigla batzuk eta nahiko ezaguna direnak, baina siglak baino dirudienez saltzen dutena da, bere pertsona. Orduan, hor kasu honetan orain ikusko da, ez? Zehazki zein indarra daukan oraindik ere sigla hauek, eta ze punturaino ere jendia bozkatzen duen pertsona edo talde baten, hautagai baten pertsona zehatz bat. Ez dut eskatuko bustitzea, baina bai solastea, modu lasai eta arinean, eta taldez talde joko dut. Gehiengo absolutua bezala 4 bozketara gelditu zen EH Bildu, ja bigarren legegintzaldia aurkezten zen aintzineko legegintzaldian Joseba Otondo, honetan ja aldatu egin da, eta Ambustegi dugu, Fernando Ambustegi, eta baita ere erran daiteke, nolabait ere zerrenda gaztetu eta aldatu egin dela jende gaztea, jende prestatua, dena den, batzuentzat, pentsatzen dut baita ere ez ezaguna, gazteak direnez, ez ezaguna, nola, ze balorazio egiten duzue pixket taldearena? Nik pentsatzen dut, badirela bi arrazoi nagusi, zeinaingatik pentsatzen alden, Bilduk bozka batzuk galduko duela, eta aipatu duzu. Batetik, uste dut da, alkategaiaren zerrenda buruaren aldaketa, Joseba Otondo, nik uste dut, sigletatik aratago, EH Bildutik aratago lortzen zuen, jende haunitzen simpatiak biltzea, jende haunitzek miresmena bazion, kudeatzaile ona zelakoan, edo persona hurbila, edo alakoak haitzen dire herritik, eta beraz, nolabait ere bere figura, karismatiko horrek, bazuen bere garrantzia EH Bilduren azkeneko emaitza on hoietan. Orduen, figura aldaketa bat badugu, pertsona aldaketa bat, aurpegi aldaketa bat, eta hoi ez da erreixa erratean lehenagotik nola aldatuko duen. Erraten genuen ez, pentsatzeko da jende batek Otondo bozkatzen zuela eta ez akaso Bildu, eta orduen hoien bozkak aldatzen aldire. Hoi orduen, lehendabiziko faktorea zeinak hartzen dituen bozka batzuk galtzea, edo ez dakigu, izan daiteke, eta bertzea da alderdi berri horren agerpena, Baztango independientiak agertu dire, gainera EH Bilduren politikaren eta kudeaketaren kontrako nik uste dut ageriko mezu batekin, gauza batzuk nola onartzen dituzte, eta uste dute, aipatzen zuen Pello Sarratiak berak, gauza honitz ongi egin direla, baina bertza gauza honitzekin ez daude ados, eta kritika
nik uste dut nahiko gogorrak egin dituztela gure baiara txiki hontan, ez? Eta horrek ere kartzen aldizki uste dut bozka handana bat galtzea. Ez dakigu, ez? Nik uste dut horrez dela erresa erraten, nori kenduko dizkion bozkak, ja denei kenduko dizkien edo ez? Zeren aldi berean ikuste dut, ez? Bastango independentek badute perfil hori herrikoia, ez? Alderdi herrikoi bat bezala, eta gainera haiek erraten dute, gu ez gaude inoren, ez ditugu eskuak lotutak, erraten dute. Baina, badugu bertze alderdi hori, Florentino Goñiren, ez? Figuraren pean dagoena nolabait ere, eta naiz eta alderdi ezberdinekin, koalizio ezberdinekin aurkezten den, ikusi dut bastandarrek ulertzen dute Florentino dela, eta bere taldea batez ere dela Baztango, ez? Talde bat. Orduen ikuste dut hor egiten dire halako lehia bat, eta ikusiko da ere hortik zenbat kentzen diren eta zenbat eman. Eta, agitzeko, EH Bildura aipatzen zenuen, taldea ere bai gaztetu dela, akaso, hor sartu dire, ikusi dugu argazki horretan zenbait gazte, emakumeak batez ere, eta horrek ere ematen aldizkio, akaso, sektore horietatik, ez adin sektore horietatik bozka batzuk. Orden, nik uste dut orokorrean pentsatzekoa da bozka batzuk galduko dituela bai. Bai, hemen nik uste baliteke, ez dakit, baina igual baliteke EH Bilduk igual bozka galtzea, baina baliteke baita ere gehiengoa lortzea. Eta azkenean hemen dago atsegin ala ez DONT legea famatua, proporzioekin eta horrekin jokatzen dena, eta azkenean ikusita gainontzeko alderdiak hoxe ez, batez ere beraien artean lehiatzen dute. Bai, noski, EH Bildurik kenduko dizkiote bozkak, baina batez ere gero beraien artean lehiatzen ari dira. Orduan, bai, baliteke EH Bilduk bozka galtzea, baina baliteke baita ere, aldi berean, gehienezkoa lortzea. Joango da, ez egituko dut horra bixi-bixi, lehenbiziko emaitzak egisten diren bitartean, guazen horai UPN nola ikusi duzue, kanpaina honetan, bai, alde batetik zerrenda, eta bestaldetik kanpaina bera. Nik UPN ez dut ikusi, kanpaina, noi erranen atzun. Hemen xaloan beran gugin giroen elkarrizketan ez ziren egon, Txorroxinekoan ez dut uste egon izin direnik, batez ere hor akaso euskara izan da muga, baina nik uste dut ez bakarrik, ere jarrera kontu bat uste dut egon dela, eta zertan ez duten parte hartu eta ez. Uste dut ez dela UPNek, argi eta garbi izan duen talde indartsuena. Eta hemen baztanen ikuste dut batez ere Begoña Sanzerroren figura horrek ematen zion indar handi bat, batez ere nekazarien artean eta populazioen sektore batzuetan, eta urtengoa uste dut ez dela halako talde bat, ez? Nik uste dut, segurazki ere, beren historiako emaitza txarrenak lortuko dituztela urtengo hauteskundetan hemen. Era bat ados, gorkarekin, zaila ikusi. Eta inoen agertu, bai agertu zen Iturgaiz eta agertu ziren eta Bizkunenean, baina gero ez zaila ikusi, eta hoxe ez, eta gainera, baita ere, harrigarria da nola, azkeneko legealdietan eta hola, nola egon dira beti baziren bi gai, nola baita ere polemikoak, eta horrekin beti batez ere erdiz, eta batez ere arroztegia. Eta legaldi hontan, ia ez da aipatu ere, edo gutxi. Adiduria lehenbiziko emaitzak iristen ari zaizkigula, ez da gitiren Iruñerritik edo, baina ikusiko ditugu. Bitartean segituko dugu zorazean, ja hortzen emaitzak sartzen diren bitartean, eta baita ere Iruñeko gure hor bideoak. Pello, eta emaitzak iristen zaizkigun bitartean, ari naiz. Nola ikusi duzu bezaldetik, ezkerra, kasu honetan, zurekin baztan. Hortzen ditugu emaitza batzuk, hortzen ikusten ari garenak, bozkak, udala hauek ditugu oso urrutitik ikusten ari gara, beraz ez zaizkigu ongi iristen. Galdetzen izun, Pello, berroetan mandoz, hortzen ditugu. Baina, bin bitartean, iristen zaizkigun, garbi iristen zaizkigun bitartean,
Nola ikusi duzu zurekin baztan? Ba, ikusi dut, baztango ezkerrarekin bezala. Azkenean, zerrendaburua da pertsona berdina da, eta berdin jarraitu du ez. Azkenean Florentino, alderdi batean gan, berze batean gan, edo berze koalizioan gan, azkenean bera da, eta berak ez du bere diskurso aldatu. Gora, bera, taldea, nola ikusi duzu? Erran bezala, lehen erran bezala, ikusita EH Bildu eta UPN kendutak, izanen ziren sigla potentenak, gainontzeko alderdiak azkenean lehiatzen ari da bat bestearekin, eta baliteke orduan baita ere bozka galtzea, eta ez bozka bakarrik, baizik eta baita ere zinegotzi bat galtzea ere. Bueno, alde batetik dago, eta gero ja esan dezagun, geroa bai? Ba, geroa bai, hemen batez ere nik uste aurpegi eman duena izan da Izaskun. Izaskun azkenean da, egon zen hemen, Bertizko Patzuergoan, eta, aski ongi zautzen dugu, eta, badoka beste manera batzuk erran dezagunez, baino, gero baita ere, azkenean, bera ez da zerrendaburua da Lander Santa Maria, eta, kusko da baita ere, azkenean ere da, beste pertsona bat, non eta, baitu jende handitz bere alde, baina baita ere jende handitz ere bere kontra. Beraz, gora, bera, zure ustez, zer egingo du? Baliteke, baita ere, bera egitea. Bueno, eta gero azkenik, ateratzen zaigun talde berria, beraiek agertzen zuten ez zutela jakingo, zer aterako zen, ez zutela orain arte, emaitza ja iristen ari zaizkigu pello, hementxe ditugu Amaiur eta Azpilkueta ikus ditzagun, begira, EH Bilduk zer atera zuen 2023an eta zer atera zuen 2019an. 2023an 107, ikusten dugunez jetxi eginda, boto batzuk, UPNek 10, jetxi eginda baita ere, bertze 21 boto, zurekin baztan eran daiteke boto berdin-berdinan jasotzen dituela, ez goiti eta ez beiti, geroa bai jetxi eginda, beraz oite 8tik 9ra, horreken nahi du 19 boto beiti egindela, eta gero baztango 73 boto. Zer eran daiteke honek, bai bertan hautesle bat izatea horrek eman izango diola, edo zer aurrikusten da hemendik? Bai, nik uste, erran bezala bai, EH Bilduk segurazkire bai, bozka galduko ditu, eta gero hemen ere ikusten aldugu, besteak ere lehian daudela, nahiz eta hemen zurekin bastan mantendu du, bertze hauteskundetan itzazituen bozka berberak, eta ikusten da baita ere hemen kasuntan nahiko indartsu sartu dela baita ere zurekin bastan. Eta orai joango gara Berroeta Almandoz, hemen 2023an EH Bilduko 19, 30 boto galdu ditu 2019ra, orai dela 4 urteekin konporatuz, UPNek 9, Berroeta izan zituen 2019an, zurekin bastan 44, gora egin du, 11 boto gora egin du, 33 izan bai zituen 2019an, geroa bai jetxi eginda, 6 bototaraino, 29 zituen eta kasu honetan 23 boto galdu ditu, eta erran behar baztango independenteak 82 boto. Hor ikusten dugunez, nagusi gainera modu ondian. Bi herri hauetan zenbatzen bagenituen botoak, erran daiteke independenteak kopuru ondia. Bai, ez aibe sartzen, indarrakin sartu da. Erranten alda, baita ere agian herri txikietan edo herri batzuetan izan dezakela pisu gehiago... Almandoz, hemen kasu honetan eta ikusitan hortzuk direnez, daude hor Peio Sarratea, gero dago baita ere Matxari, baita ere dago Zamail, ordan nahiko ezagunak dira hauek herri hauetan. Zailago izango dute agian Elizondo batean horrelako herrietan, edo gero ikusiko dugu, gauak ze sorpresak ekartzen dizkigun, baina tira. Ez dakit, egierran, bai egia da, bai, egierran,
den egunean entzun nuen, Peio Sarrateak eta gainera hemen egon zen ere, eta, bueno, ongi, egin zituen kritika batzuk eta hola, ongi, baina gero baita ere bere programa sartu dituzten idei guzti horiek eta horrela, hor kontutan hartu beharko dute gero udaletxean sartzen direnean, hor erran dituzten gauz batzuk, udaletxeak ez ditu bete behar, ezin ditu bete. Gauz batzuk egin behar ditu batzar nagusiak eta beste gauz batzuk lotuta daude lege eta Nafarroko hainbat kontu txostenak eta bar. Baina, bueno, sartuko dira eta ikasiko dute, beste guzti bezala. Aniz zigaragoaz, hola solasan ari garen bitartean, eta aniz zigan ikusten dugu, ikusi estulek ikusten duten moduan, EH Bilduk 32 boto dituela ontakoan, duela 4 urte baino, askoz gutxiago, erran daiteke, 55 gutxigo. UPN-ek 13, erran baitere jetxi eginda, 12 boto, haintzinekoan 25 zituen, zurekin jetxi eginda zerbait, 30-etik 21-era, geroa baitere 12 boto jetxi eginda, eta, bueno, boto guzti horiek erran daiteke independentiak bildu dituztela, 80 boto, momentu honetan. Orain arte, zenbatutakoekin sorpresa izango zen, ez, Pello? Bai. Orain arte, bai. Gero ikusko dugu, aber zerrietan, ze pasatzen den, eta, bueno, gero erran bezala, gero ikusko da, bai ikusten da, erran duten bezala, bai daudela, hor dago lehia bat, baino, egia da, baitare, EH Bilduri orain arteo kendu dizkote bozka honditz. Bai, bozka honditz ikusten ari garen bezala, ez ditugu erabate mentxe zenbatu, baino kopuru handia, beraz, momentu arte, erran dezakogu, herri txikienetan ari gara, erran behar baita ere herrieten dela, boto kopuru handiena Elizondo biltzen du, Elizondo herriak eta inguruak gero Irurita eta herriko eskorra edo handiagoak, baina tira, orain arte, sorpresa, kakotx artean, erran daiteke, zeratik, hor, boto haunitz bildu dituzte, bastango independenteak. Aiztion aipatzen genuen, EH Bilduk perfilangatik haunitz aldiz boto erabat finkoa zuela, baina kasu honetan ikusten gara ez. Goazen orain lekaroz gartzain aldera, eta hemen EH Bilduk 112, zerbait jetxi da, 156 boto zituen, UPN 29, baite 61 boto zituen, jetxi eginda baitere UPN desente, erran daiteke 32 boto, zurekin 62, zurekin goruntz joan da, 34etik erran daiteke jaia beste 28 boto jasotzen dituela, geroa bai 26, jetxi egin daunitz, ikusten den bezala, eta hemen, kasu honetan, bastango independenteak 40 bozka atera dituzte. Aldatzen dira gauza. Gero ikusi beharko dugu, goize ez, donde legearekin gaiano gelditzen den, baina dirudienez, UPN eta geroa bai, igual baliteke ez da bat ere lortzea, bai lortuko dute, baina gero ikusko da, gero nola giltuko den. Hemen ikusten denez, batez ere, EH Bildu zurekin bastan eta bastango independentziak hortxe dituko dire, nahiko orekatutak egongo da kontue, gero ikusko da, gero baita ere udala osatzeko momentuen, ze pasatzen den. Hemen galdetu genuen, ia ze akordio zeuden prest, eta inorretzen guzti. Hor errantzutena zen, lehenbiziko bozkak ikusi nahi zituztela, ja herriak zer zioen, eta herriak zioenaren arabera, gero egingo zuztela apostuak. Hori izan da pixko bat hemen aipatu zigutena, eta denentzat berri zen, orain erratzutik ja heldu zaizkigu bozkak, eta ikusiko ditugu, erratzuko bozka sartzen diren bezein laster, baita ere, ja erratzu herriko eskorragoa da, horko bozkak iristen direnean, ja bai emango digu beste ikuspegi bat, erratzukoak edo beste herri batzuetakoak. Bien bitartean gu esperoan jarraitzen dugu, baino bai kinielak, egiten ziren kinielak, nik gehienetan ikusi dutenean da independentei 2 ematen zizkieten,
hiru gehienek, bi, kasu honetan, muga hori gaindituko zuten. Bai, hor, bueno, ikusten da, batez ere herri txikietan funtzionatzen ari da, hoxe ez, eta alde batetik, nortzuk diren, Baztango independentiak nortzuk diren, nortzuk dauden norden zerrendaburua eta gainontzekoak ere, noski. Zertaz, horrez da bakarrik Pello Zarratea, baizik eta erran bezala, Zamail, Matxari, hor ere biltzen dute pixke bat hor, bai nekazaritza, biltzen dute baita ere turismoa eta hola, nahiz eta, baita ere, kasu honetan, Matxarek izan zituen hor bekazetako kontuekin eta Elizondon eduki zituen hor tirabira batzuk, eta Zamailek ere herri lurren gaiarekin eta ere izan ditu tirabira batzuk Arizkunen eta noski gero baita ere Batzar Nagusian. Orden, ikusko da, aber ze pasatzen den beste herri handietan, baina ikusita hemengo herri txikien emaitzak, bai, badago hor sorpresa. Gutxienez, lehenbiziko herriak bizitatu ditugunak egia da, herri txikienak bizitatu ditugu, zuk erraten zinuen bezala jendearen aldetik Pello Zarratea almandoztarra dugu, baita ere Matxari eta Xamail erran daiteke Basaburukoak eta orain erratzuko emaitzaetara pasatzen gara, ikusleak ikusten ari dira, EH Bilduk 175, 4 bozka galtzen ditu, hemen bai erran daiteke mantendu egiten duela gutxi gora bera lehenagokoa. Bai, nik uste nuen gutxi gora bera Baztan mailan hau izanen zela, nola baitere, hau da. EH Bilduk bai galduko ditu bozkak, baino gero berzen artean dagoen lehia hori hortan, dirudienez, printzipioz, Baztango independentiak irabazten ari dela lehia hori. Hemen kasu honetan garbi dago UPN-eko bozkak eta baita ere geroa baikoak, nola baita ere independentean gana joan direla. UPN-ek hemen 17 boto galdu ditu, erratzun, eta zurekin bastan gora egin du, boto bat gora egin du. Eta geroa baiek jetxi egin da, 30 boto, desente da, eta baita ere boto horiek, bai UPN-etik, nola baita galdutako boto horiek, independenteak bildu dituzte, 44 boto, bozka, jaso dituztelakotz. Beraz, hortxen, emaitzak nola heldu diren, emaitza hauek mantxo-mantxo iristen ari dira, igual uste baino lasterxago, baino iristen ari dira. Aipatzen zinuen Pello, undetan iruditzen zaizula hori, normaltasun batera hau izango zela. Hau da, gehien bat, pentsatzen zenuelakotz, independenteak lortuko zituztela, UPN-en botoak eta geroa baikoak, hortik, baina gauza bera ez da gertatu adibidez Mendialdean. Ez da pasatu ez, hor ja argita garbi, Baztango independentiak hor izan dute, bozka onditz izan dute, eta goren ikusko da, batez ere oraindik ere falta da irurita eta hola, eta gero batez ere Elizondo izanen dela azkenekoa izanen da, eta azkenean Elizondo atxegin ala ez, da hor ia bizi da, Baztan erdi hor bizi da, kusko da berze. Beraz hor nolabait ere hor mamitzen da guztia. Erran daiteke baita ere sumatu dela Maiur eta hor bazaudela zerrenda buruan jendea, horrek ere nolabait ere bildu ditu bozkak, eta gehien bat Amaiur, Azpilkueta eta gero Basaburuan, hor inderra unitzekin sartu da independenteak, baina erratzun ere, eran daiteke 40 botorat iritsi dela, botoa unitz dira, kasu honetan gehiago UPN eta geroa baitik bildutako botoak, ez da? Bai, gero Elizondon, kusko da, azkenean ere Elizondon, taldeko zerrenda buru gehienak Elizondarra dira, eta orduan kusko da berze pasatzen den, zertaz, gaina baita ere, Florentinok ere, hor Aitor Bazterrika sartu du taldean ere, argita garbi, Elizondo inguruko bozkak eta lortzeko, orden, kusko da gero abertze pasatzen den. Erran behar, Elizondo beti oso bukaeran izaten dela, mai hauniz dire, mai sendoak dira, hor kontaketa luze joaten da, eta
normalean beti kontaketan hortxetik iristen zaizkigu azken botoak. Beraz, estrategia egiterako orduan ikusi duzu akatsik edo ez, taldeetan, ikusi duzu batzuk oso ongi jokatu dutela beste batzukin alderatuz, kanpaina honetan? Ba, nik uste, bai UPNek eta bai gero bai naski izan dituzte horrakatsak. Azkenean, ez diote zerrenda buruari, ez diote olako, nola erran, protagonismoa edo ez diote eman. UPNek desagertuta egon da, erabat desagertuta egon da. Biztertian, Florentino, beti bezala, bera dakien bezala bai egon da, etxez etxe eta bar. Bastango independientiak, hor ere, egon dira, hortxe, kanpaina eta hor egon dira aktiboak, arras aktiboak egon dira, eta, hoxe, horrein ikusko da berze... Ze emaitzak lortzen diren. Bien bitartean, erran behar, baitere, Nafarroan eta beste tokietan ere, gero joango gara ikaste pixko bat parlamentutik ze berri heldu zaizkigun, momentu honetan saltza gehiena eta hurbildena hemengoa dugu, baitere iristen zaizkigulaik beste tokietako emaitzak zabalduko ditugu, beste herrietakoak eman dezagun, baina lehenbizikoak bintzet hemengoak ditugu, bastankoak. Iritsi zaizkigu lehenbizikoak, beti erraten dugu, lehen orduan iristen direnak hauek izaten dira, ni ziga, hau da basaudua, eran daiteke, Almandoz, Berrueta, eta kasu honetan baita ere Amaiur, eta erratzukoak ere bai. Erratzuk pixko bat igual egin dezake hori, lehenaoko normaltasunera, baina hala eta guztiz ere, bozketan ikusten dugunez, sekulako emaitzak lortzen ari dena, sorpresak akotxartean, erran daiteke independentiak direla. Eta ber... Gero baita ere, nik uste, kanpaina honetan egon dira, lehen aipatu dut, eta berriro aipatuko dut, egon dira, neko arras suabe egon dira denak. Arras suabe. Kontutan izan eta, egon direla, azkeneko hauteskundeetan eta zenolako eztabaidak eta zenolako, eta erran bezala, hor betire sartzen zen, betire erdizeko gaia, eta baita ere sartzen zen aroztegia. Eta aurten berriz, gai horiek, kasia, ibidu, desagertu direla, ezakit. Hemen, bai, erdiz, baina hori da Nafarroko kontu bat, karo. Eta aroztegia berriz, ez dirudi aintzinez, oraindik geldituta dago, orduan, ez da ikusten hor olako... Kanpainan ikusi genuen, ja denak ez baziren ere, haunitzek gauz hil bat bezala ikusten zutela, eta ez da aipamenik ere ez, batzuk izan ziren, Bildu bertzen bezala, erantzuena, oraindik hola dago, baina Auskalo baita ere gauza bera gertatu zen erdizekin, eta itzuli da, baina ikusi genuen beste talde politikoen aldetik, norabaiteko urruntzen zirela bezala, hor ez da ja ezer gertatuko, ez da ze irakurketa egin zenuten zuek esandako horretaz. Aroztegia zari ginen, Aroztegia eske gai hori ez dute okitu. Ez dute jaukitu, ez da, zertaz gero abaik adibidez, eta jakinda gainera, Lander Santa Mariak, bera kazetaria zenean eta hor notizia zen eta hola, zenolako, erabat ados, ikusten zitzaion, eta... Baditugu baitero barkatu pelio, baditugu hortzen ikusten ari gara Elizondoko emaitza batzuk, pentsatzen duzuk ere Gorka izango dituzula, ez da? Horiek okerez balen banago, Elizondoko mailak dira, eta ez dakit, emaitzak ikusleak hortzen ikusten ari zarete, Bilduk 153, 23an oraindik ez lehenbiziko mailan diot, oraindik zenbatu gabea dago, untekoan, 23an, 19an 125 atera zituen Elizondo 18 bat B mailan barkatu, eta 97 atera ditu untakoan, zerbait jetxi da, Elizondo bat zen 161 atera zuen 19an, 121 ateratzen ditu untakoan,
Elizondo 2A, 189, atera zituen 19an, eta untekoak gehiago, baita ere jetxe egin da, 145 bozka arte. Elizondo 2B mailan 222 zituen 19an, eta untekoan 164 ditu, beraz, jetxiera nabarmena, ja 60 boto inguru. Hori balen bazen EH Bildu, UPNek 103 zituen, eta ikusten duzuen, maiori honi bozkatu gabe dagoela, zenbatu gabe dagoela, 68 zituen 19an eta 34 ditu untakoan, jetxiera nabarmena, 103 zituen beste mailan eta 69 ditu untekoan, 94 zituen 19an eta 55 ditu untekoan, eta beste aldetik baita ere 113, 70. Geroa baiek, jetxiera nabarmenak, 43, 44, 47, 60, 78, 17, eta, bueno, erran dezagun, zurekin bastan, 17 zituen, lehenbiziko maila, baina hori zenbatu gabe dago, 50 zituen 19an igo eginda, ikusten duzu bezala Pello, zuk aipatzen zenuen, eta beraz horre emaitza eman dio, 50tik 75 igo da, 40etik 65 igo da, 54etik 82 igo da, eta 97tik 136 igo da. Eta erran behar, bezaldetik, horko mailetan, independenteak, jaso dituzten botoak, 32, 30, 54 eta 50. Ez genuen aurretik ez zuten botorik, ez zielako aurkeztu, baina... Bai, proporzionaldetik ja ez dira lehen kusi ditugun datuak. Hau da, bastango independentiak, mendialdean eta haize proporzio gehiago zaukaten Elizondon baino. Erran bezala, hor azkenian, hor zerrendan zutenak eta hola, bai mugitu duzte hor. Nik uste gainera, zertaz bere gunean, adibidez, UPNek irabazten zuen, ez irabazi bakarri, baina zen alderdi bozkatuena. Eta hor ere, kontutan hartu behar da, hor zegoen Begoña Sanzberro. Eta Begoña Sanzberro, beste hor kusten ditzaion, emakumea, nekazaria, euskalduna, orduan, batez ere mendialdeko nekazariak eta noski gero Elizondoko UPNekoak, betikoak, baina gero baita ere nekazariak eta batzuten bere konfiantza, nola baita ere konfiantza gehiago, gero azken legaldi hontan nola baita ere galdu zutena. Eta orain berreskuratzen ari da, baina kasu hontan UPNek bozka horiek berreskuratu beharrean, izanen zen, kasu honetan, Begoñaren semea eta Baztango independentzia. Baina, erran daiteke, hor, baita ere UPNeko, nola baita ere ezten da, hauek, UPNeko jendea, nola baita ere eskuina utziz, talde anitza, nola definitu dezakegu momentu honetan independenteak. Hor, denetatik entzun dugu, baina tira. Orain bibitatean, sartuko gara gero horretaz solastera, Oronoz Arraiozko emaitzak iritsi zaizkigu, eta hementxen Oronoz Arraiozkoak EH Bilduk 123, jetxi egin da, 19tik alderatu, 152 baizituen, ikusten duzuen bezala UPNek 29, jetxi nabarmena baita ere, jetxiera nabarmena, zurekin baita ere jetxi egin da, 152tik 119, geroa bai jetxi eginda 2 boto, hemen erran dezakegu mantendu egin duela beste tokietan ez bezala, eta, independenteak 75ekin, bozka desente, ez da? Bai, bozka desente, baita ere zurekin bastan, jakinta Florentino zein darra daukan hemen Oronozen eta, bozkak ere galdu ditu. Eta, orain hartio, ikusten den bezala, UPNek eta geroa bai, nahiko emaitza txarrak. Kasu honetan ere, UPNek galdu ditu boto desente. Geroa bai, kezain bertze, baina UPNek bai. Ikusiko gero
don legea aplikatzen diotenean eta pixkoak gauza nola gelditzen den. Horretarako erran behar, mahai bat oraindik Elizondo Mintzet falta zaigula, Arizkun ere falta zaigu, nire herrie, eta Iruritare falta da. Baina badijoazte, botoak mantxo-mantxo pixket agertuz, gero ikusiko dugu, baita ere ze giroa dagoen, baina hori bukaeran izango da, pixkoat emaitzak jakitzen ditugunean, ja zenolako giroa dagoen tokian tokiko, pentsatzen dut batzuko pozik, bertzatzuk oso pozik, eta bertzatzun buru makur ibiliko direla, ikusita, hauek ikusita, ja, ausartzen zera gutxi gora bera bakotxa zenbat aterako duen, egiarran ni hasteko, naiz haitu zenbakiak apuntatzen ikusteko nola aterako ziren, baina tira, nola ikusten duzu? Nik bai, suposatzen nuen, Etxe Bilduk bai galduko zituela, bozka galduko zituen, zertaz hori ere normala da, ja 12 urte darama, eta orduan horrek ere beti ere badadoka bere desgastea, gero baita ere hautagaia zerrenda burua gero baita ere aldatzea eta hori denea, hori ere beti ere kalte pitxe bat egiten du, kasu honetan argi dago bozka galdu dituela, eta zurekin baztan nahiko ongi mantentzen ari da, kasu batzuetan gainera goiti daie, eta gero, upen eta geroa bai nahiko gaizki, eta baztango independienteen ez ustea ez, nola baita ere. Igual bazen jende honditzen zen espero olako hainbeste bozka edukitzea ikusko dugu, Elizondokin batera, eta Arizkun eta Iruritako bozkekin, ze pasatzen den, baina gauza nahiko orekatuta bai argi dago, Etxe Bilduk segurazki ere irabaziko duela, naski hori bai, argi dago. 800 boto ja zenbatu ditugu, 800 boto gehiago bazituen Elizondon bakarrik, hori ikusi den datua da, horrek eran daiteke deixente dela, baina tira, zuk ez zenioan bezala, ez uste handiena agian independenteak eman dute, ez? Bai, horretxe, eman dute, eta ikusko da, gero zinegotzien proporzio hori nola gelditzen den, eta gero ikusko da, nola adosten duten, ez, gobernua. Jakinta, baliteke, segurazki ere, upen eta gero bai, kanpoan gelditzea. Kanpoan gelditzea, diozu, ez dutelako zagian, ez da hautagai bat ere aterako, ez da? Nik uste ez da bat ere, ez? Eguneko bosta behar izaten da, gutxienez ez, gutxien gortara, ez zaitzu iruditzen iritsiko dira, eguneko bostera? Hortxe. Upene baliteke bai. Behin bitartean, baita ere Etxalarkoak ikusten ari gara, ikusiko ditugu, garanta, Etxalarko bozkak iristen zaizkigun bezala, eta, beste tokietan ere, gu bastan ez ari gara, bastanen hemen, errate baterako boz aurkezten dire, gainera talde bat berria zen, horrek suposatzen du guziarekin, inork inielak ez zuena asmatzen, baina orain ja gure ikusentzuleok Etxalar ikusten ari dira. Herri taldea 255, erran daiteke jetxi egin dela bozko batzuk, eta EH Bilduk 177. Goruntz egin du bozketetan. Beraz, hau da Etxalarkoa, hemen ikusten denaren arabera, herri taldeak lortuko du alkatetza. Bai, gero, kusko da, gero, batez ere lesakan, ez? Lesakan hor badago, betidanik egon da, ez? Lehia hori, ezker abertzalea eta EAJ. Orain ja ez da, orain internetzen EH Bildu eta geroa bai. Baina, hor kusko dugu. Hor beti gainera oso parekatuak, erran daiteke azken legin zelde honetan Ladis egon dela, badiduri gauzak nahiko lasai eta ongi, baina, tira, azken finean herrian beti erran hori da, gainera, gobernuan dagoenan baita ere nekatu egiten da, edo galdu egiten ditu, zengatik gauz guztiak ez dira ongi egiten, beti zerbait huts egiten da, eta, gero
hori ordaindu egiten da bozkak etortzen direnean. Zuk aipatzen zenuen Pello, Baztanen ere hori gerta daitekela, 12 urte ondoren, nolabaiteko neke bat, edo jendeak ere gogo batzuk agian zerbait mugitzeko, hori iruditzen zaitzu, edo bestaldetik baitere, nabarmena zen, herria konten, osotasunean, erraten zela otondon gozongi eramana zuela den, nola bizi izan duzu? Hoi normalizeten da. Hau da, normalizeten da. Azkenean, zuk udalan zaudenean eta horrela, eta zaude hor, azkenean beti desgaste bat, azkenean ezin duzu bete denak, binpin gutxienez, segunta zen izan diren zure promesak eta hola, ez zara iristen edo zera tal, beti badago hor, badago desgaste bat, normala da, ez bauzu gauzak arrasgaizkin eta orduan ja badago lako aldaketa fuerte bat, baina, nahiko normala da hori, bai. Azkenean, igual, bat ja ez dago naiz eta ados egon EH Bilduren ideologiarekin edo ideiak horiek eta gero igual ez dakit, igual izan du arazo personal bat udalarekin eta orduan segurazki ere bere bozka baliteke aldatzea. Horre baita ere, ikusten dituzue, emaitzak, foru parlamentori dagokionez, Nafarrokoak, horre ikusi gaba nola dijoan. Eta jarraitu, hortxen bada, ikusten erraten ginuen bezala Nafarroko Parlamentuko emaitzak, ikusi dituzue, hori Nafarroari dagokionez, parlamentuari dagokionez. Gu hemen bizian eta ari gara aldiz Baztangoakin, orain arte bintzat, baina tira, baita ere Barkatu Iruña da, Bai, Iruña orain, eta... Iruña, eta orduan hor, printzipioz, EH Bilduk bai irabazten dago. Ez? Egia esan, nibiltzat, haintijori gabe, besteak erraten zuena, gutxi ikusten dut, eta urrunera gutxiago, hau zuzeneko... Bai, printzipioz, nik hor, egiten duen irakurketa da, EH Bilduk hor irabazten ari da. Gehiengo alortuko duela? Gehiengoa ez, baina bozkateuna izango balitz, orduan segurazki ere Asironek alkatetza lortuko zuen. Lortuko luke. Beraz hor lehia handia izan zen, dakizuen bezala intzineko aldian baitere UPN-erekin, baina UPN-ek behar izan zuen Esporrinen ez babesa, eta gainera nahiko hori izan zen, baina orain irudi batzuk ikusiko ditugu Iruñaldetik, handik daukagun komunikazioa ja iristen zaigun, eta gure ikusentzuleek ere ikusten duten, bertatik heldu dena. Josenea Energia da Grupo Josenea Navarra bat. 2000 batean sortu zen Josenea. Josenea sortu zenean zen karburanteen mundu hortako enpresa bat. Baditugu gasolindegiak Nafarroaren zehar. Eta bere garaian torri zaigun aukera erosteko hemen enpresa bat banatzen zuela hemen Baztanen, Baztan Oil. Eta bertze enpresa jipi bat ere hor Donosteben. Eta, azkenean bien testigo hartuz, guk hasi gara ere hemen banatzen inguru honetan Baztanen, Urdazubin eta Maldarrekako gehien bat banatzen dugu. EH
etxez etxe ibiltzen gara banatzen, eta gero aldi beren ere bai, lanean aitzen dira mendian, kesi makinekin eta egurrateatzen eta olakoetan ere, oitan ere ausartzen gara bai. Gaur egun ari gara, karburanteko inguru hortan, baina, igual etorkizunerako igual bertze energia klasetan ere saiatuko gara, igual peletak eta olako gauzak ere bai. Gehien bat inguruko bezeroa, garraiolariak, landetxeak, baserriak, nekazariak, mendian ibiltzen di jendea egurrateatzen olako enpresan motak eta bar. Alde batetik badugu web horri bat, eta gero bertzaldetik ere badugu zenbaki bat, zenbaki hori normala telefono moduz eta WhatsAppez ere bai hartzen ditugu pedidoak. Prinsipioz lotzen gara zerbitzu guztietara. Azkenean gure helburua da, hemengo jendeari ematea ahalik eta zerbitzu berena. Guentzako bezero guztiak garrantzia dute, txikiak eta handiak, denak ondi guentzako. Prinsipioz, egun bat, bi egunetako, hortan ja moldatzen gaude. Ikusten ari ginen, Iruñeko emaitzak nola baitere, eta hor EH Bildu beraz bozketan ateratzen zuena. Falta zaigun bai erran digute dela bakarrik Iruritakoa, Pello Iruritan zer aurrikusten duzu. Hemen ditugu orain parlamentukoak. Ikusten duzuen bezala, 2023an ateratzen diren bozkak, 7 eta 9 pasatu da, lehenbizikoa, gero Unión del Pueblo Navarro 9 zituen eta 8 izango ditu hontakoan, PSNek 5 zituen 19 eta okerrez balemanago 9 pasatu da orain, baita ere Geroa Baiek bitik bira jarraitzen du, PPek 0 zituen eta 2 ditu untakoan, gero Beitiago Juanes Contigo hortzen pasatzen da baita ere ikusten ditugu bozkak, jaitsi egiten dela desente, Voxek baita ere lortu dituenak, eta emaitzak zuek zeuk ikusten ari zarete telebistan. Nibe bitartean hemen txeran nintzen Iruritako emaitzak ja prest ditugula, eta berehala pasatuko gara Iruritako emaitzak ikustera. Pello orain jakingo duzu zure herrian nola izan den. Eta errango diazu jakiniela hola egina zeinuen edo ez. Iruritako zer espero duzu Iruritan? Baliteke, batez ere Iruritako errekantan nekazariek eta independentiak bozkatzea. Orduan, orain arte, hor ziren ez, bai Baztango Ezkerra, orain berriz zurekin Baztan, eta UPN, baino nik uste kasuntan oraintxe bertan Iruritako errekan batez ere izanen dela Baztango independentiak. Eta hor berriz EH Bildu bai, hoize, galdu izin du, baina hor txortzibiliko da. Bozka galdu izin du, baina oraindik ere guantatiko du Iruritan. Eta, akusko da gero bestalderdiak ez. Elbetek Elizondoko mailak hauexek ditugu, ikusten den bezala. EH Bilduk 2019an 860 bozka zituen, eta untekoan erran behar 654 dituela, UPNek 471 batetik 200
Latonoite 8 pasatzen da, zurekin bastan 279 zituen eta orain 439 ditu, gero abaiek 275 zituen, orain 155 ditu, eta bastango independenteak 205 botokin edo bozkakin sartzen dira. Beraz, erran daiteke, bertze guzietatik lortutako bozkak direla, kenduz, zurekin bastan. Zurekin bastanek ere, batetik eta bertzetik lortutako botoak baditu. Beraz, erran daiteke hor, 400 boto inguru aldatu direla tokiz. Hau da, 400 boto, alde batetik zurekin bastanek igo dena, eta bertze aldetik bastango independentia lortu dutena, hor ja 200 piko dira, ja 400 boto inguru, norapetan mugitu independentiak,